Ere erromintxelan kafeari kalua esaten zaio. Lexiko, gramatika eta fonologia aldetik euskara eta erromanieraren nahasketa bat da erromintxela. Tamalez, zaila da jakitea hizkuntza horretan ondo hitz egiteko gai den norbait baote dagoen. Adituek argi dute ez dela hizkuntza bat, ez da dialektoa ere, baina zaila da definitzea behar bada gutxi ikertu izan delako. Wikipedian pagadolekto gisa agertzen da. Tira, argi dagoena da erromintxela gure herriko ondarea dela. Herriko bizitza, gaua eta eguna, mendierreka baso eta hirigunetan kutsadura, txapelok errein kontrola, etxetik irtetean, nahiko nuke tximista batek, egin bezabetiko eurena. Aurten, nazioarteko egun hau ospatzeko modun ezin hobea daukagu, romastea. Aurten ospatuko da lehen aldiz, Aikifugi, Gipuzkoako etorkizunaren aldeko hijito elkarteak eta beti txatxipen elkarteak sustatuta. Gaur hasi da 7 egun iraungo duen egitaraua. Gaur hasierako ekitaldia izango da, hainbat ekintza egingo dituzte Donostian eta Hendaian, adibidez urteko manifestua irakurri edo Bidasoa ibaia loreak botatzea, Bidasoa ibaira barkatu, loreak botatzea, erritu tradizional bat jarraituz. Bihar Kristina Enea Fundazioan aurrei zuzendutako tailer bat antolatuko dute. Jardueran material birziklatuekin banderak sortuko dituzte, kultura, memoria eta ingurumenaren kontzientzia uztartuz. Larrartia aurkitzen loretxoa aurrean umetxoa loretxoari begira aurrean umetxoa loretxoari begira. Apirilaren 10ean emakume erromaniak aitortzeko ekitaldi bat egingo da udaletxean, beti txatxipen elkarteak bultzatuta. Topaketa eta testu instalazio baten bidez nazioarteko hainbat emakumeren izenak nabarmenduko dira. Apirilaren 11ean Intxaurrondo kulturetxean musika topaketa bat egingo dute. Erromani soinu garaikideetan oinarrituta esperimentazioari eta elektronikari arreta jarriz. Apirilaren 12ean berriz Tabakaleran ikus-entzunezko jarduera bat eskainiko da. Oroitz podcasta proiekzioa, ahots eta kontakizun erromanien artxibo garaikidea. Apirilaren 13ean Okendo kulturetxean literatura ekitaldi bat egingo da Las Voces liburuaren aurkezpenarekin eta adi honi. Apirilaren 14ean Egiako kulturetxean hausnarketa saio bat egingo da kaldereroen inguruan. Gure festei badakizue pribilegioa dariela. Egia da askotan ez garela konturatzen gure ohiturak arrazistak, xenofoboak, homofoboak edo matxistak direla. Uste duzu hori gertatzen zitzaiela Miss Unibertso edertasun txapelketako antolatzaileei? Nik uste dut antolatzaileek ondo zekitela egiten zutena nahiko sexista zela, baina dirua da. Eskerrak kontra egiteko prest dauden ekintzaileak baditugun munduan zehar. 1973ko apirilaren 8ean, hau da gaurko egunez, Peruko mugimendu feministak Miss Unibertso edertasun lehiaketaren aurkako manifestazioa egin zuen Liman. 100 emakume bildu ziren Sheraton hotelaren aurrean, barnean lehiaketa burutzen ari zela. Emakumeak kosifikatzearen aurka mintzatu ziren eta prentsak sorginen matxinada izena jarri zien manifestariei.
mugimendu feminista aipatuta François Collin aipatu behar dugu. Belgiar eleberri gile, filosofo eta feminista izan zen, eta frantzesesko lehen aldizkari feminista sortu zuen 1963an Le Cahier du Greffe izenekoa. Gaurko egunez jaio zen 1928an. Collinek Jean Cayrol poeta frantsesak argitaratutako poemekin egin zuen debuta literatura, Ekrik aldizkariaren 6. hautaketan Les Editions du Soleil argitaletxearekin. Ondoren, bi eleberri argitaratu zituen, eta Luna Park aldizkariko lehen serierekin kolaboratu zuen. 1963an Le Cahier du Greffe frantsesezko lehen aldizkari feminista sortu zuen, emakumeen unibertsitatearen sorreran lagundu zuena. Horrez gain, Hannah Arendten lana Frantziako eremu filosofikoan eta eremu feministan sartu zuen lehen filosofoetako bat izan zen. Edo UNESCOren Revue de Femme Philosophe argitalpenaren sorreran lagundu zuen 2010an besteak beste. Des animaux de toutes les chattes, ça parle mal. 2018, je sais pas ce qu'il te faut, mais je suis plus qu'un animal. J'ai vu que le rap est à la mode et qu'il mange mieux quand il est sale. Bah faudrait peut-être casser les codes, une fille qui l'ouvre, ce serait normal. Balance ton quoi. Même si tu parles mal des filles, je sais qu'au fond t'as compris. Balance ton quoi, un jour peut-être ça changera. Balance ton quoi. Donc laisse-moi... Eta literatura aipatuta kontatu nahi dizuet gaurko egunez hil zela Erik Schell Karfeld suediar poeta izan zena. Suediar Akademiaren kidea, 1931an Ilondoko literaturako Nobel saria lortu zuen Fridolin Zbyszko 1888, Fridolin Lunzgag 1901 edo Flora Hotspomona 1906 dira bere lan ezagunenetakoak. Novela aipatuta gaurko egunez zendu zen baita ere Daniel Bobet, Suitzako botikari ospetsua. Alergiak sortzen dituen arazoak neutralizatzen dituzten hainbat osagai aurkitu zituen 1937an. Berak asmatu zuen antihistaminikoa. 1957an medikuntzako Nobel saria jaso zuen. Orduan nik bakearen Nobel saria aipatuko dut. Gaurko egunez 1938an jaio zen Kofi Annan ganatar diplomaria. Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusia 1987tik 2006 bitartean, eta esan bezala 2001 urtean bakearen Nobel saria jaso zuen. 2011ko urriaren 17an Aieteko bake konferentzian parte hartu zuen Donostian. Erabakidu plenoak, gu ez gara hemengoak, iparra zein den zehaztu dute akaboegoak. Lema berri modernoak, tale mazainak lehengoak, horma zarretan esprai beltzeko iritzi sendoak. Aieteko konferentzia aipatuta ezin aipatu gabe utzi efemeride hau, etak erakunde armagabetzat jo zuen bere burua 2017ko apirilaren 7an, armamentua prest utzia zuen gizarte zibilak bere gain hartzezan, hilaren 8an armagabetzea gertatu zen behin betiko, bakearen artisa hauek in situ eta amaierar arte monitorizatuta. Etak jada armarik atzuela apirilaren 7ko gauerdian jakintzen Britainia handiko BBCren bidez, Euskal Hedabidei ere bidali zitzaien agiri baten bidez. Gau hartan, erredakzio askotan geldi bitez birakariak mitikoa entzuntzen ziurrenik. Testua euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez zegoen idatzia. BBC-era bidalitako komunikatuaren eta Euskal Hedabidetara bidalitakoaren artean bazegoen ñabardura txiki bat. Lehenengoan eta nazioarteko komunitaterik zuzentzen zitzaion eta bigarrenean Euskal Herriari. Testuan, etak jada armari gabeko erakunde bat zela jakinarazten zuen. Izan ere, orain bere kontrolpean zituen armak eta lehergailuak gizarte zibilaren esku daude. Gaineratu zuten bide zaila izan zela. Espainiako eta Frantziako estatuek ahalik eta oztopo eta arazo gehien jarriz dituztelako. Garaie eta garaituen eskeman tematuta, bide polizialean katramilatuta. Aingurak eta baleak, abiak eta area, amuak zu. Galdera haien erantzunen, galderak erantzunik ez du.
tekari penalak, batzuk egiak ez danak badakizu. Eta nola nire penaren irula ordenak aspaldi betenik. Gaurko hemerotekari errepaso eman da, bigarren kalua hartzeko pres gaude eta badugu zer kontatuago, Juri. Eta kantatua, Tolo Folk jaialdiko antolatzaileak etorriko dira gurera. 6. edizio dute aurtengoa eta bixatu digute edizio elektronikoena izango dela. Eta aurtengo gonbidatu nagusienetako bat Antxon Balberde izango da. Bera ere gurera etorriko da gure pianoarekin jolastera. Artelan eta zere hitz egingo dizuegu. Gernikaren lekualdatzea dela eta ez dela, artelan berreskuratuen zerrendatxoa osatu dizuet. Eta itzuliaren atzoko etapaz ere hitz egingo dugu. Entzuleok, pirilak 8 ditu gaur eta asteazkena da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Gure kalua makina martxan da. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon, bai. Eta zuekin Goiuri Ezeiz Arandi, egunon? Egunon. Dagoeneko hemen behar lukete orain dela ordu lorden etortzeko eskatu diegulako, baina ez dakit zeremontretan da biltzen. Korri gure mikrofonotara berandu zatoztela. Bueno, hemen da atzo San Miguelgo gainean ziklisten abiaduran ibili nahi zuen gizona. Baina, eta San Miguel asko egango zitune ere, bai. Akaso ere, bai. Xabi Arrieta, egunon. Ui, mikroa, horren bai? Egunon. Dale. Eta Noa Gaztainaga, egunon zuri ere? Egunon. Zuen bigarren abizenak dantzan dozkat oraindik, Oiarbide. Oiarbidegia da lenguan esan zen, badakit. Eta zure, Xabi, Arrieta? González, hori ere galdetu dizut. Apuntatu bara dauzkat nire buruan nonbait. Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Ulurbide gaur bigarren kafeak begiratu inberko dut, baina 1140 18 goizak 10 eta 19 minutu ditu oraintxe. Jak eta gu, 5 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, bai, bigarren kafean zareten naiz irratian, eta otatu behar dugu gaurkoa abiatzeko kantua. Eskakizunik baduzu hemen, Maian? Baterez. Bai, nik nahi dut Zara Larson jartzea. Eta Zara Larsonen abesti zagunena, Lush Life. Igual agertuko zaizu lehenengoa. Eskatu eta izan. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. But I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush, but I couldn't get enough. It was a rush, but I gave it up. It was a crush. Now I might have wanna said too much, but that's all it was. So I gave it up. I live my day as if it was the last. Goiuri on fire daukagu. Ez que abesti honen sinonimoa da eguraldi ona. Nik abesti hau entzuten dut. Nik uste dut euria ari badu abesti hau ezin dela entzun. Ezinezkoa da. Ja, ulertzet puntua. Eguzkiaren abestia. Dantza egingo dizuet dantza, Eguzki gutxi oraintxe. Egin dantza, Goiuri, egin dantza. Oraindik ez, eta estribilloan. Noak ere badaki dantza. Ez, nibak hariko erakit.
Egunon, itzaldira, interesantea, kaldererok, eneko, ala kulturzaskatilloa, seguru kafea ondo zehola. Zein da kulturzaskatilloa? Hortxe dauka, bai. Egunon dio Edita Brokosek, Edita Brokos gaur kontuze, lasterketa itzulia zure etxetik gertu ibiliko da, eta trafiko eta mozten ibiliko dira. Digo, oso ondo zehaztu non biziden, baina gutxu gara bera, kokatu dezakegu. Nire maite duta, da zelako poza arratsaldean iritsi etxera, telebista piztu eta itzuliko azken kilometroa ikustea. Bai, eta bertan, Pol Seixas iragazle haze fenomeno Euskal Herriko itzulian, nolabaite mundura deskubritzen ari dena, akaso ziklismoa gehiago jarraitzen dugunok, bueno, bagenekien zertzetorren, baina denok ere pixka bat ezustean harrapatu gaitu, ez pentsa. Nien naiz txirrindularitza zalea, baina asko gustatzen zaizkit kontakizunak, zorionak Inigo, Julen eta gainontzekoei. Tolo folk, ze ona arti, ostiralean berriz noa Tolosara lo egitera Goiuri, dantza. Banoa, Ikusgarria mentzule. Hau ere puntuatu beharko da, ezta? Bueno, hauok puntuatuko dugu, 10-10. Eskerrik asko. Bai, dago jarrera, dago koordinazioa, dago sentimendua baita. Bai, dena mandigu. Eskerrik asko. Bueno, hemen, Inigo Etxarrik aurrekon zein ondo jozuen bateria, tope, neko asko ikasi dezu dantzan, hobetzen ari zara. Bueno, a ver, ni dantzari famili batetin. Hori egia da. Baina, egia da, igual euskal dantzatik, tradiziotik gertuago, ez? Gure dantza da pixkat freestyle. Inigo Etxarri aipatu du hemen Gorkak, lehenguan Belerekin ikusiko zuelako, eta Inigo Etxarrirekin eta Arrate Rodríguezekin batera, osatu genuen dantza hura pandemia garai haietan, eta oraindik hemen dira, ez pentsa. Bueno, Xabi Arrieta ongi etorri, Noa Gaztañaga neska berriak joe tope dao multimedia. Hala, ze ona abestia, egin dantza, sabeletik mundurak esan du Goiuri, eun, eta sua. Eta Nekane Altzelaik, egunon politek, egunon Nekane Altzelaik, uste dut, kotxea taierran daukala. Baina Nekane non dago? Euskal Herrian. Lehenengo aldea izago da. Bai, hori begia da. Ez, hortik zebilen, baina uste dut kotxeak utxe egin ziola. Eta orduan, urrutitik Taxian etorri zela. Bueno, baina hemen dago. Hala, uste dut? Uste dut? Baina atziko du, bigarren kafea entzuten Kairotik. Eta gu hemen mukia jaten. Gauza bat esango dizuet, gauza ederra da, Kairoko Nekane Altzelainen lagunek bigarren kafea entzuten dutela, eta hor da biltzala euskerarekin flipatuta, eta hitz batzuk ikasten, eta izu. Bueno, ala balitz hemendik besarkada bat Karim eta gainontzekoei, bigarren kafetik. Goizeko 10:23, ez dakit, nik ez dauket lanerako gogorik. Lanean ari gara, badakit entzuleo gau lan egitela, baino, enzin bar dugu bizitzarekin. Ez duzula zuk maite duta kontatu nahi? Ez, bai. Orduan? Zer errazi. Bai, ez, igual kontua da gaizki esan dut. Sentitzen naizela lanean eriko espanintz bezala lan egiten. Oso gustora nagoz. Hori da abestiaren gatik esan dizute. Eguzkiaren abestiak. Hori izango da. Maite dutekin hasi beharko dugu, goizeko 10:24. Eta eneko hasiko da. Ni? Honetan, eta eneko hasiko da. Nik gaur bi ekarri ditut. Nio? Batekin enez konformatu eta bi. Lehenengoa da, nire inguruko jakingo dute, niri lo egitea, kostatzen daitela. Bai, insomnia zara. Ez dakit insomnia, baina, ez dut lo nahiko ondo egiten, eta gaur, lo hartu dut. Eta hori da nire maite duta. Lo hartu dut goizean, eta korrik eta presak ibili naiz, baina nire maite duta da, Baina puntual hemen segon. Bai, hori egia da, beti hemen puntual. Ez du berak irikia? Zeinek iriki du? Goiurik. Ui, hau ez doikoa, Ui, bueno. Propaganda, no vayas a esperar la marea en una habitación sin sombras. Gorka galdetzen dutan, nongo saldu dezu? Zeinek? Enekok? Nik, hemen. Gauza, esan bezet, atzo kaferik gabe geratu ginen, baina... Sukaldeko paretari begira, ez? Ez, gaur hemen. Gaur bigarren kafean, kafe bat. Zegoen kafea? Bai, iritsi denean kafea. Bai, hori da, iritsi denean. Imaro González Gurrutxaga jarri du bere banatzaile bixera, eta... Ez, jarri du ez? Ez, ustez ez. Ez gaur ez. Entzule batek abixatzen digu, data gaizki jarri diogula gaurko streamingari. Martxak 8 jartzen du. Zeinek egin du hau? Goiuri ez eizarandia. Barkatu. Uste dute martxak 8 bereziki, dela, subkonsienteak eskatu dizula gaur ere aldarrikatu behar genuela zerbait. Bai. No importa lo lejos
lejos que vayas, no importa que no te despidas. Una lolita escapó de casa, no tiene ninguna pista. Venga, nire maite duta onakoa. Bueno, da maite dut, ez da pixka denetarik dauka. Eneko beste bat zaukan, baino txandakatu ingo ditugu. Bestela bia jarraian, ez ingo du itzuli eta erdi. Nik ere igual bida euskad gaur. Bale, egingo dugu itzulia eta hemen, denak bakoitzan maite dut bat kontatzeko eta... Hori da. Edo, bueltaka hori da. Eta lehenengo maite dut gabe geratzen denak galdu egiten du. Eta ordaintzen ditu gaurko kroketak, ze gaur kroketa eguna da. Ez, ze asteazkena da. Ego kitxita dago. Gure kroketategia itxita dago. Bueno, baina beste toki batean ere janditezke ez da. Baina ez tira inonak izan. Tira, aurreko aste santuko egun hauetan ibili naiz zera Esera ibaiaren inguruan, Pirinioen inguruan kaiak egiten, urbizitako olako teknifikazio kanpaleku moduko bat egiten. Eta gauza on asko izan ditu, irakasle edo pixkate gidari direnen jarrera, jakituria, energia eta gauza asko. Baita parte hartzaileen artean neska asko zeudela eta bada borrokatxo bat urbizietako kaiakean ere pixkate hori txartatzea ez batzutan badirudi ez da egiten dut zergatik mutien kirol bat behar lukela izan edo horrelako gozaren bat edo urrun txiago geratzen da energia batzuk edo igual badaudelako horren bueltan. Eta esan azken urteetan, bai hemen Euskal Herrian, kaiak Basque Countryko lagunen giroan, eta baita kaso honetan Espainitaik eta beste herrialde katalanetatik, eta etorritako jendeak osatuta, ari dira agertzen neska morroa, eta uste dut hori oso interesgarria dela. Eta ikastaro oso ederra izan da, erreka berriak deskubritzea, konfiantza sortzen dizun jendearekin, batzuk lagunak, besteak ezagutu berriak, eta alde hortatik egia esan oso esperientzia polita izan da. Baina egontzen, errekak beti sortzen ditu halako egoerak, badakigu arrisku bat ere bizi dela urbizitan, urtsuritan murgiltzen zarenean, arrokak, sifoiak eta bestelakoak. Eta, Esera ibaiaren rapido nolabait ezagunenean edo potentenean gundenean, ari Las Piramides deitzen diote, jende hasi zen arazotxoak eukitzen. Bata geratu zen arroka gainean kateatuta, beste bat igeri, bestea ere igeri, eta horrek suposatzen du, pixkat, seguritatea eta, nolabait desantolatu egiten dela. Suposatzen du, ertzetan, babes hori edo laguntza hori eskaintzeko dagoen bakoitzak, ur korrontera sartu, lagundu eta egin behar duela. Eta neska batek igeri egin zuen, beste askok egiten dugun bezalaxe, momentu batean oreka galdu ezin buelta eman, eta igeri egitea da, kaiakak duen neoprenozko gona hori, askatzea, ingelesekola ditzen diote, skirt, askatu eta igerian ateratzea arna sartzera. Baina korrontean zaude, arrokatartean, eta berak, saiatu zen, nolabait saiesten, lekurikola arazotxuenak edo, baina arroka bat ikusi, eta askotan arrokekin izaten da ez, ura jo baino, ura besarkatu edo heltzen saiatzea, han korronte batek belauna pixka bat hanka heldu zion, hasi zitzaion txupatzen, beste hankarekin bultzazuen bertatik ateratzeko, eta bere rotula luksatu egin zen, atera egin zen tokitik. Gainera, belaun hori operatuta zuen lehenago, eta mina handiarekin egin zuen bera. Egia derrekaren puntu hortan irten bideo sonik etzegoela, eta egoera kaso etzela helikoptero bat eskatzeko modukoa, gauza horiek ere nortu egin bar dira. Aurrera egin genuen, berak pirauan, mina horpegia handiarekin, beste bi irakasle oso gertuko, haren bi aldeetan kokatuta, eta guazen poliki beruntz, baina urak pixkate gora berak egiten duen bakoitzan, belaun horrek mina egiten zion, eta horpegia gero eta mingarriago, minduago zuen. Iritsi ginen olako saiesbide batera, hankotxe bate bazegoen, normalean hankotxeak leku desberdinetan uzten dira, segurtasun neurri modura edo, eta berak kaiaketik ateratzen bezalaxe eta urartzean zegoela, konortea galdu eta lurrera erori zen, antxe konortea berreskuratu eta hori ibili ziren. Haren belauna nolabait estabilizatu eta errekatik karreteraruntz ateratzeko. Eta hor gero, ambulantzia bat ditu edo kotxez galduta zabiltzanen Pirinio tartean, igual batzutan azkarragoa da osasun zentro batera iristea eta ber. Jende asko zegoen, asko pirauan asko ibilitakoak, eta tira ni behintzat alde batera geratu nintzen, beste jende batek atentzio emango ziolakoan, eta jende asko zegoelako, ez, eta dendenako ringuruan egotea ez zelako egokia. Eta, olako batean borbildu nintzen pixkat ikustera egoera nolakoa zen. Eta, sentitu nen gauza bat, edo nengo juririari nintzaion kontatzen, eta zen,
igual energia femenino pixka bat falta zela bertan. Bazegoela, kezka handia belaunarekin, baina inoretzelari begiratzen, pertsona hau zegoela bere burua, han ez dakit nola ditu, olako erabat galduta buruaren kontrola, erori egiten zitzaion buru alde batera bestela, hortzak dardar batean hipotermian zegoelako, eta erabat zurbil eta pixka bat, ez dakit momenturen batean konortea galtzeko arriskuan. Eta konortea galtzen denean, arnasbideak norberak tapatzeko arriskuare badago, eta beraz, ikusi nuen pixkat, zegoela abandonatu xamar, zaintza falta batean edo. Pardon, ikusi nuen egoera, ikusi nuen jende hor begira, jende asko etzegoela zer egiten, eta haren atzean jarri nintzen belaunikon, nire bularrean edo burua eukizezan, beste esku batekin bere matraiezurra heltzeko, pixkat dardari zorretan ere min arretzezan mingainetan eta mingainean edo hauan, eta batez ere kontrolatzeko barnasbideak irikita zituela eta konortea galtzen bazuen hauta beste. Angundela konturatu nintzen duela gutxi gure kaiak lagunden ane peskadorrek, arraunari handi izandakoak eta kontxa batzuk eta liga batzuk arraunan irabazitakoak, duela gutxi oparitu zidala gedeltubo bat, dala, konortea galtzen denean ahotik sartu eta nolabait arnasbide horiek taponatuko ez direla ziurtatzen duen tresnatxo bat. Hori nire txalekoa nuen, nire txalekoa kaiakean nuen, da orduan antzegoen neska bat, nik biegun lehenago ezagutu nuena, pirauan oso ibiltzen zena, eta askotan haren atzetik eta pixkatola ikasten ibili nintzena, ze guzaditzaidan bere, errekan joateko modua, hor ere badaude bakoitzaren ze horiek, eta esan nion izuari mesedez ekarri nire txalekoa. Ura joan zen txaleko bila, ekarri zuen, eta esan nion daukat gedel bat nunbait boltsiko batean, topatu zuen txalekoek 1000 dauzkate, hor eskureuki genuen, etzen behar izan, baina antxe egon ginen eta bere bazkenean arropa batzu jantzi, manta termiko dietako batzu jantzi, besarkatu, burua eutxi eta pixka bat egoera hori goxatzen saiatu nintzen, bazegoelako jendea bere belauna bendatzeko kezka horretan. Irizan momentu bat, nahiko orekatuta genuela, 6 pertsonen artean, ura errepideruntzatera, aldapa handia zegoen, eta tarteka konortea galtzen zuen, berriz ere lurrera bota, kontrolatu eta beste, eraman zuten, ondo dago, belauna bere tokira ekarri zuten, eskaiola bajarri nahi zioten, azkenen ferula bat, eta ondo dago, eta hurrengo egunean gurekin egon zen erreka bazterretik animatzen, eta Kontua da, errekara itzuli ginenean, nik gedeltu bau eskatu nion neska honekin, arirekin izketan, esan zidala berak, aizu iruditzen zait, oso garrantzitsua dela egin duzun hori. Eskertzen dizut, ze nik ere pentsatuen momentu batean sobran oten egoen, edo zertan ari oten nintzen, Zazean, ez, ni saiatu naiz hori egiten zu iritsi aurretik, baina esan didate kentzeko hortik, oiuka hasi zaizkit. Begiratu nion, esan nion, ez da genero irakurketetan oso trebea izan behar, pentsatzeko ziurrenik ni izan banintz lehenago saiatutakoa, niri etzidatela ezer esango, eta esan zidan, hori da, hala da, eta ohituta nago neurri batean ontara, emakume bezala bizitzan ere ohituta gaude gauza betara, baina ikusi dudenen zuk egin duzula, eta inork ez zizula oio egin, amorro pixka bat sentituta ere pentsatu dut oso importantea zela hori egitea, eta gainera aritu zara, burua eusten, kopetan musukatzen, besarkatzen, eta iruditzen zait norbaitek zaintza hori egin bertzuela, eta oso garrantzitsua zela, eta hor aritu ginen hortaz izketan, ez? Eta enuke esango inondik inora zenik talde bat bereziki maskulinoa edota testosteronikoa, baina nahi gabe, hainbat gizon elkartzen direnean, egoera bat kudeatzeko, igual gauza hauek gertatu egiten dira, sortzen ditugu, ez? Esan zidan, bai, pentsa, zuk txaleko askatu didazu eta ni txalekoaren bila joan naiz pentsatu gabe. Beste ezer, pentsatzen dut eskatu badidazu zerbait beharko duzula hortik. Hala ere, leporatu didate edo, nolabait, esan didate, nora zoa, zertan ari zara eta auta beste, ez? Eta ia pikutara bidali ditut eta txalekoaren bila joan naiz eta pentsa antzegoen gedela eta gedela izan ziteken momentu batean, bizita salbaz ezakeen tresna batez. Bai, eta esan zian, da iruditzen zait oso genero begiradatik egin duzula hori. Bai, akaso bai, ze badarmatzat urte batzuk irratsaio bat egiten, nun genero begirada asko txertatzen diren, horietako asko edo konstanteenak nire lankide goiurik sortzen ditu, eta uste dut, goiuriri esker, pixka bat behintzat, ikasi dudala, eta batzutan behintzat, ez beti, konturatzen izela gauza batzutaz, eta eskertzen dizut, eta ez bai, oso ondo egon, eta uta beste. Beraz, maite dut hau, aitortza hau egiteko, goiuriri. Ze polita! Piskat gaizki pasatu dute, zure kontaketarekin. Denok pasa genuen gaizki. Benetan ikusten duzuenan pertsona bat konortea galtzen 10 aldiz 5 minututan,
gelditu berriro hau eta beste eta edo mina sortu behar izatean konortea berreskuratzeko, zaplastekoak jo, eta bai izan zen delikatu xamarra, naiz eta ez zegoen hola arrisku handi bat, belaunaren arazo bat zelako, eta ez, baina egia da, hor konortea aldu, arnaz bideak gauta beste, badaudela gauza batzuk, hipotermiak ere kezkatzen gintuen, eta, badira, guk ere ikasi dugu hortik, akaso lehen sorospen ikastaro urgente bat ere egin behar dugula, zenikan ikusi nuen jende asko, galdetu nuen, gainera esan zidan, neska honek harik esan zidan, gainera, galdetu duzu bi aldiz, ean norbait baotezen osasun langilea, edo baotezekin honi buruz ark gidazezan gaia, eta inork ez du baiezkorik esan, beraz, bazegokizun nola baite, behintzat zaintzaren zati hori hartzea, edo saiatzea gauzak egiten, ez da? Uste dut ikasi beharko dugula zerbait, baina bai, nahi nuen hau elkar banatu, ze interesgarri eruditu zitzaidan. Eta zein da zure maite dut dago, Juri? Nire maite duta da bizitzak esaten dizunean, pixka bat lurrera ekartzen zaitunean, Nik kontatu nuen duela hilabete horrela, nire maite dutetan gurutze gramak maite ditu dela. Eta orduan, ni askotan aritzen naiz gurutze gramak egiten, eta oparitu zidan lagun batek, liburuxka bat, gurutze gramena. Eta nola nik irratian kontatu nuen asko gustatzen zaizkidala gurutze gramak, oparitu zidan gurutze grama 5. maila, hori jartzen zuen, liburuxkaren azalean. 5. maila, beraka edo goraka? Ez ego, errexena bat da eta badijoa goraka. Eta orduan 5. Nik kontatu nuelako irratian gustatzen zaizkidala gurutze gramak. 100 bat gurutze grama ditu liburuxkak. Ez naiz gai izan, bakar bat ere, amaitzeko. Ez que 5. mailakoak zaila dira, Ez dakit, egia esan ez dakit zenbat maila dauden. Nik ere ez egia esan. Nik ere, egunero egoten naiz gurutze gramak egiten, baina egia esan, naiz orain arte konturatu mailak dauden ikan. Bai, liburuxka hauetan azalean jartzen du. Eta orduan nire maite duta da, nik hemen kontatu nuela, nire maite dutetan gurutze grama, eta antzadenez kontatu nuen aditua banintzen zala, eta unibertsuak esan dit... Ez. Agian ez. Bai, egan eskato Juri, lurrera eta... Lehenengo mailako bat... Igual lehenengo mailatik hasi, ero bi... Bai, joan behar dute erostera. Gainera, gustatu zitzaidan, hori, liburuxka, paperean, horrela ez nagoain beste mugikorrarekin, edo ordenagailuan, gainera trenean ibil naiz egun hauetan, eta aprobetxatu nuen trenean hortxen ere arkatza eta nere gurutzegrarekin, eta hau lotxa. 100 bat daude, ez dut bakar bat ere bukatu, naiz gai izan. Behintzat, beste ikuspuntua da, 100 batetik zenbat erdi edo egin duzun. Bai. Erdiak asko, baino... Ya está, alde hortatik begiratu. Saiakera baloratzen ikastea eta horrelako kontuak, ez? Zate zai, Xabi. Noa, zein da zure maite duta? Ni azte burontan Toulouseen egon naiz, Frantziako Toulouse, eta lehenengo aldia zan juten nintzala, eta egia esan asko gustatu zait, eta gainea atzo, nigoztu kontatu zenean datu bat, nikan galdetu nula, aber zer ikusia zeukaten, nik esan nun Tolosako nintzara, eta aber zer ikusia zeukaten, baina frantsesen ustez da zeukate zer ikusia, baina zuk esan zenean atzo, Tolosa garai baten uarte moduko atzala, eta hortik etorriala gure Tolosan izena, Toulousetik. Bai, nik hau bere garaian Juan Ignacio Artxogari konsulta egin nion, eta Juan Ignacio Artxogak eta baiezta diezaguke entzuten ari baldin bada, azaldu zidana da Tolosa, Gipuzkoan ezagutzen dugun Tolosa sortu zenean, duela 750 bat urte, diotau gogoan dudalako orain dela 20 bat urte izan zirela, 750 urte urreneko ospakizunak, Frantzian ezagutzen dugun Toulouse horrek berez Oksitanieraz Tolosa izena zuela, han uste dut gidak eta horrela deitzen ziotela, ezta? Eta bertan, okerez banaiz, Garoña ibaia da igarotzen dena, ezta? Eta arek Garoñak egiten zuela alako bifurkazio bat erdian, hirigunea edo garai hartan zegoen metropolitxo hori inguratzeko. Eta inoiz kontatu izan dugu, gure laborategiaren ondoan dagoen errepide hau,
eta hau noak etzekien, Tolosarra izan da ere, zera, Rondia kalea bezala ezagutzen den hau, erraten gibel ibaia izan zela. Esango nuke 18. mendearen amaiera ingurura arte edo, nahiko gaur egunera arte, konturatu ziren arte, errekak berak ez zuela babesten jada teknologia ez. Eta orduan hortik hartu zuela izena. Oksitanira Tolosa zen herri ark ere bazuelako hori, ezaugarri geografiko hori. Eta bai, nik ere bere duela gutxi deskubritu nuen, ez erreten gibel hemen genuela, hori nahiko Tolosako guia turistikoa egiten duzunean bisitari badatorrenean eta kontatu egiten da noski askotan. Ez da kontatzen, txistea egiten da. Zein, kontatu behar dizuet, ni izan nintzela Tolosako guia turistiko, eta lan egin nuela turismo bulegoan, eta orduan lehenengo egiten dizute, zuk gero egin ahal izateko, bisita turistiko horiek, erakusten egiten dizute zuri, eta orduan, gidoi bat dago, eta orduan, Triangelu plazara iristen zarenean, zuk esan behar diezu turistei, ea sandaliak, txankletak, edo negua balin badak atiuskak ekarri dituzten. Eta orduan, urduri jartzen dira turistak. Eta esaten dute, baina zergatik uretan sartuko gara, eta zuk esan behar dizu, goaz, errekara. Eta orduan ekartzen dituzu rondilara, eta esaten dizute. Baina uran undago, eta zuk errepidaren azpien. Ze txiste polita, Gaj bat da, horrela... Xarma pixa sortzeko. Bai. Ni nintzen jaioa, baina 1983an Euskal Herriko hainbat lekutan izan ziren uholdeetan, Tolosak ere eragin handi izan zuen, eta hemen Rondia kale guzti hau, gerora nazional bat errepide izan zena, variantea sortu aurretik, nolabait Irun Madrid konektatzen zuen errepidea, Estatu Espainiarreko lehen errepide handi horietako bat, hau dena urez bete zen, eta hemen dauden pasadizoetan 1,60 eta piku zentimetrora heldu zen ura, beraz urasko sortu zen eta errekak berreskuratu zuen haren bidea. Bai, nik nahi nuke Juan Ignacio Artxuagak baieztatzea, ea baieztatzen digun Juan Ignacio Artxuagak historia hau horrela dela, baina nik hala daukat ulertuta eta hala daukat baieztatuta zalantza hori sortu zaidanean. Beraz, egia irakurri etela eta jartzezula arrazoia uarteangatik baino politikoa zala, izenan arrazoia, eta administratiboa. Izan daiteke hor faktore gehiago egotea, bai. Beste batzuk zian. Antzekotasun hori behintzat omen zegoen, eta hortik eratorria edo. Bueno, Xabi, zena zure maite duta? Nire maite duta da, atzo San Miguelen nintzala, eta bertan pilatzen dan jendea. Bai izan euskal jendea edo kanpotik etorria. Atzo konturatu nintzen, frantses asko zeudela, nire inguruan topatu nituen pare bat familia, frantsesak, iparraldekoak behintzat, hizkuntzagatik eta hitz egiten zuen moduagatik nabaritu nien. Eta gero jende asko, igual zala lehen aldiz ikustezula txerrindularitza. Zer daukat anekdota bat, ni jarri nintzen familia bat, euskalduna, pare bat umezitula hitz egiten hasi ginen eta bar. Eta bat, aitak atera zuen mobila zuzenekoa ikusteko. Zer guk seinale gutxi zegoen eta beti juntatze gara taldeka baten mobila jarri eta gainentzekoak ondo amaitzat entzuten. Eta behin, ziklista pasatzen hasi zirela, guk oio egite ginen behin izenagatik, gabizenagatik, eta gure atzekoak flipatzen gehatzen ziren, denak izagutze genitulako. Eta ordan bat batean entzunien, oie, este chico sabe todos los nombres. Buelta manun, eta parezatzi nintzen. Bainien ez esan, ja lotxagatik eta horrela. Eta bai, nire maite duta, naiz eta lehenengo aldiz jun, jendea igual harritu egiten dela, zein gertuko aldan izan kirola ez, hor, metro, terdi, 2 metrora ziklistak, segulako aurpegiakin pasata, eta jendeak berdin dio zein nazionalitate edo nungoa izan, pues, animatzen dula berdin, bai lehenengoa jun edo azkena seko jonda dela. Eneko zuren beste maite duta falta da, nago aztuta, lasei. Bai, nire beste maite duta da, asteburu honetan, guk kuadriakoak afariak egitea gustatzen zaigu. Eta askotan ohitura dakau kuadriako baten txabolara joatea afariak egitera. Agian titular bate esango dizuet bazpadre, jakiteko, gu ez gara sukaldariak. Vale. Ideia bat egiteko. Eta asteburu honetan, joan ginen, txabolara berriz ere, hasi ginen, gure afaria prestatzen, eta, nik beti esaten dut, ez garela agian sukaldario berenak, agian gure
ikusten dezunean, adibidez, bizkotxo bat egiten dugunean, agian bizkotxoa baino beste zerbait ematen du, baina, behintzat hor ematen diogun, maitasun hori edo emozio hori, horrekin beti ondo pasatzen dugu, eta ez dakit nik hori asko baloratzen dut, batzutan ez dela gauza asko behar, zoriontsu izateko edo gauzak edo ondo pasatzeko, besterik gabe. Zalantzari gabe. Basabe eta Latxamaren arteko mara honen minututxo bat edo geratzen zaigu entzuteko eta gozatzen utziko dizuegu eta misterio giroan murgilduko gara hementxe bigarren kafean. Epeletara urruti joduzu, hortarako balioa nu. Dardarak zendagaia, bertan izango dute bale. Elurteetan ekeak, bihar egingo dute alde. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bere biziko interesa izan zuen Euskaldunontzat atzoko Espainiako kultura ministroaren hitzartzeak. Artea maite dugunontzat behintzat bai. Eusko Alderdi Jeltzaleak Gernikako bombardaketaren 80. urteurrenagatik Picassoren Gernika artelana Euskal Herrira leku aldatzeko eskaera egin zuen. Bada, atzo Ernest Urtasunek ezezko borobila eman zion eskaerari. Argudioen artean, segurtasun kontuak erabili zituen, eta azpimarratu zuen bere lana ondare baliotsu hori babestea zela. Ez da lehenengo aldia eskaera hori egiten dela, eta ez da lehenengo aldia ezezkoa jasotzen dela. Urtasunek azaldu du 20. mendeko margolanik zaurgarrienetako bat dela Gernika, mugimendu txikienak ere lana kaltetu dezakeela, eta ezin duela kuadroak estres gehiago jasan. Helduko diogu, sakonago gai honi, baina nik gaur berreskuratu diren artelan batzuk ekarri nahi izan dizkizuet, ze artelan batzuekin, ikusten dugu, segurtasuna oso garrantzitsua dela, baina beste batzuetan utxe egiten du, segurtasunak. Que quelques rides au front et la peur de l'ennui. Car mes amours sont morts. Denboran zehar galdutako, lapurtutako edo arpilatutako artelanak berreskuratzea funtsezko lana bihurtu da gizateriaren kultura ondarea babesteko eta pieza historikoen legezkanpoko trafiko gero eta handiagoa geldiarazteko. Lan honetan adituak diren Jaiko Oksa Seguruetxeko langileek zera esan ohi dute. Milaka milioi mugitzen dituen eta nazioz gaindiko sare kriminalak elikatzen dituen merkatu beltz globalizatu batean, berreskuratutako lan bakoitzak, gure memoria kolektiboaren zati bat itzultzeaz gain, museoak, hiriak eta belaunaldi osoak definitzen dituen identitatearen funtsezko pieza bat ere itzultzen du. Memoria, identitate eta kultura. Ez da, txantxetako kontua. Beraz, azkeneko urteetan, nabarmendu diren hainbat kasu ekarri nahi izan dizkizuet. Batzuk nahiko pelikuleroak dira. Eta nola Gernika izan den hontaz hitz egiteko aitzakia eman didana, Picasso bat izango da lehenengo adibidea. Joan den urrian Madrilen desagertu zen Picassoren Naturaleza muerta con gitarra obraren kasuak komedia kostumbristaren pelikula bat inspiratu ezake. Pieza urriaren 2an abiatu zen Madrildik, zehazki Pintotik, beste 56 artelanekin batera. Helburua Granada. Baina ze gertatu zen?
desagertu egin zela. Ara. Horrek berehala aktibatu zituen segurtasun protokoloak eta Polizia Nazionalak erlojuaren kontra egin beharreko ikerketa. Madril-Granada ez dakit egin duzen noizbait, baino 4 ordu edo horrela eskatzen ditu kotxez. Zertxobait gehiago garraio ibilgailuz, ez? Hau kamioi batean zauden artelanak, 4 ordu baino gehiago. Baina berez ez da zaila, ez dakit, ez duzu itsasoa zeharkatu behar, ez dago horrelako arazorik, da? Nahiko bide normala. Autopista. Ordan ja, lehenengo gauza arraroa hemen gertatzen da. Ze, nahiko bide errexea izan arren, gidariek gaua pasa zuten etxetik kanpo. Hau da, zakit 5 orduko bidea egiteko, hotel batean geratu ziren. Helmugatik 27 kilometrotara. Poliziaren arabera, kamioia gau hartan Deifontesen, Granadan bertan gelditu zen, eta han, kamioian zijoazen 2 pertsonak txandakatu egin ziren garraiatutakoa zaintzeko. Handik goizan esnatu, lasai gozalduko zuten edo dena delakoa, eta goizeko 10:00 Granadako kulturetxe bateko atean zauden. Caja Granada Fundazioaren bertsioaren arabera, erakusketaren arduradunak garraio enpresako langilei harrera egin zien iristean. Bideoz zaindutako eremuan entregatu ziren artelanak, beraz momentu horretan etzen ezela errarori gertatu, eta leku aldaketa amaitzean pieza guztiak aretoan zeudela, erakusketaren arduraduna ohartu zen, piezak etzetozela bereziki ondo ordenatuta eta erreferentziatuta. Azaldu zuen, enbalaje guztiak behar bezala zenbakituta ez egoteagatik, ezin izan zela azterketa sakon bat egin kuadroak desenbalatu gabe. Al zutena egiaztatu eta entrega sinatu zuten. Paketen zerrenda espero zen edukiarekin bat zetorren egiaztatu gabe. Ordu eta erdi geroago, garraiolariek agur esan zuten. Asteburuan zehar, artelanak egon ziren enbalatuta eta bideoz zainduta. Beraz, momentu horretan ere, ez ziren desagertu. Astelenean, lehen orduan, desenbalatzeari ekin zioten fundazioko langileek eta orduan, aretoan banatutako piezekin, erakusketaren komisarioak eta erakusketaren arduradunak obra baten falta atzeman zuten. Egun bat pasa zen, 2, 3, 4, 5, 6... lapurretaren eta sabotajearen hipotesiak aztertu ziren, baina realitateak edozein teoria gainditu zuen. Ze uste duzu gertatu zela? Eman dizkizut pistak, Madrildik abiatu eta Granadara, gau bat hotelean pasa, eta artelan bat, 56 artean desagertu egiten da. Zein da zuen hipotesia? 56 horietako batek lapurtu duela, agian? Ez 56 dira artelanak. Hotelean zintzilika. Hotelekoa kuadro bezala jarri zuten. Ona da hori, Sistema bastante. Hotelean utzi kuadro bezala, eta gero bueltan hartu eta ospa. Epa, ona da hori, Eta ordan 2 gidariak konpintxatuta daude. Bai. Win-win. Uste duzu hipotesi hori zuzena dela? Bestea da... Lo hartu zutela vigilatzeko momentuan, eta norbaitek kamioi hortatik lapurtu egin zuela. Gauean, hotelean zegoenean. Ja, hori da. Hau izango da pixkat droga trafikatzaileak harrapatzen dituztenean bezala, ez? Badagoela hor norbait txibatzen badioja tipo bat txapel batekin eta tragatu du ez da izen bat. Jakin ere zu gertatu zen. Gustatzen zaizkite, 2 teoria hauek, hotelarena oso ona da, eta lapurren bat entzuten ari balin bada kopiatu ideia. Besteak egia da niri ere zalantzak sortzen dizkidala bat bakarra lapurtzarena gauez kamioira sartu eta bat eramatea. Bueno, kontua da, artelan hau ez zutela lapurtu Granadarako bidean, kuadroa etzelako inoiz kamioira igo. F agentziaren arabera, garraiolariei ahaztu egin zitzaien kuadroa Madrilgo portal batean. Broma. Eta bizilagun batek etxera igo zuen pentsatzen zuelako beste bizilagun batentzako Amazoneko pakete bat zelakoan. Ena izain urruti galditu, Bazego emaizar baita nahiko ondo. Emakumeak ikusi zuen han bere portalean, bere eraikineko portalean, artelan bat edo kaja handi bat,
enbalatuta zegoena, eta etxera igo zuen pentsatuz, bueno, bizilagunen bati faltako zaio, eta etortz asteburua bukatzen denean, edo etorriko dira, eta galdetuko didate, ea nik dudan, beraientzako pakete hau. Eta etxean utzi zuen, eta pixkat aztuta geratu zen antxe zokoratuta. Baina egun batean, emakumeen senarra etorri zen etxera eta kontatu zion, emakumeen ez dakit nola izena den, Paki izena jarriko dugu, Paki, entzun duzu Picassoren artelan galduarena? Desartu egin dela Picassoren artelan bat? Eta Pakik esan zuen, Txaron, ez da izango ba, pakete hau. Eta iriki zuten, eta ala jaina, antxe zegoen Picassoren artelana, eta orduan segituan poliziari deitu zioten, ze ez Paki eta ez bere senarra, ez dira lapurrak, bueno, ez dakigu, baina ofizialki ez dira lapurrak, eta ez zuten nahi pentsatzea lapurtu egin zutela. Zeiru ditzen zaizue, kasu hau. Nik serie bat ingo nun. Amaten du serie bat. Ona da, Nik ez dakidana da, nola azten zaizun Picasso bat portal batean. Egia da, 56 pakete direla eta gora eta bera ibiliko zirela, baina portal batean aztuta. Emakume gizajoa, etxera eraman zuela pentsatuz bere bizilagunarentzako zela, eta gero kriston sustua. Bueno. Gozat esango dizut, ez da artelan bat etzen, baina nik behin topatu nuen hor kontainer batean botata, ez da git, 3 metro bidar, 2 metroko argazki zahar bat, ziurrenik argazki errepika ezin bat, ez da git, amarkadak zituen, eta horren negatiboaren berri inorkeztu, eta mendialdetik Tolosaren ikuspegi oso berezia zegoen, eta ikusten zen eraikinak falta zirelako eta 80 urte edo izan zizakela. Eta gau bez, pena mantzidan, eta zen, hau, ez dakit nik enekien hori guztia, baina, hau, bazpade, eta hona ekarri nuen gure laborategira. Hemen, neratzean egon zen gainera, uste hemen denbora batean. Eta, hau jakitean lagun batek esan zian aizu, guari gara bilatzen etxeko portalean obra egin dugu, eta kuadro handi bat polita, eta oso polita da, eta saldu genien bizilagunei dirutxo baten truke, eta joan ginen burruntzi jatetxera, bazkaltzera, hemen laboratiko denak, eta, kuadro horrek, bazuen, bota zuenak uste zuena baino balio gehiago bintzat. Bai. Kontatu dizuet, portalean aztuta utzi zuten Picassoarena, eta kontatuko dizuet orain, metroan garraiatu zen artelan batena. Urtasoni izan barko diogu, berak esan duela ez, Gernikak ezin duela bidaiatu bere lana delako artelanak eta ondarea babestea, ez dakit, artelan hauek oso zainduta egon ziren. Askar historia honek. Ikuste dut, azken orduaren bila joango garela, eta bueltan kontatuko dugula, ez da? Vale, nahi duzu. Ondo baderitzuzu, ikusten dute gure lankide Ireia Kanbra puntua badagoela bere posizioan, eta beraz azken ordukoaren bila egingo dugu salto, gure estudio zentraletara Ireia Kanbra, egunon? Egunon, Inigo, goizeko 11 diren honetan nazioartera egingo dugu salto azken ordukoari eusteko. Estatu Batuakek eta Iranek Israelen oniritziarekin 2 asteko sueten adostu dute Pakistango agintariek bideratutako negoziazioen ondoren. Honen arira, Teheranek iragarri du Hormuzko itsasartetik igarotzea segurua izango dela epe horretan, Irango indar armatuen koordinaziopean eta baldintza teknikoak kontuan hartuta. Donald Trump, Estatu Batuetako presidenteak sare sozialen bidez jakinarazi du erasoa atzeratzea erabaki duela eta bi aldeek suetena errespetatzeko konpromisoa hartu dutela. Irango atzerri ministro Abbas Arakik baieztatu du neurriak indarrean egongo direla datozen 2 asteetan. Eta Israelek ere sueten onartu du, baina ohartarazi du Libanon ez dituela erasoak etengo, izan erean Israelek aireko eta lurreko operazioekin jarraitzen du. Bestalde, ostiran honetatik aurrera bake akordio posible baten negoziazioak hasiko dituzte Pakistanen. Oinarrian Iranek aurkeztutako 10 puntuko plana dago. Plan honek puntu hauek jasotzen ditu: Iranek Hormuzko itsasartearen kontrola mantentzea, Estatu Batuakek eta Israelek erasoak etetea, eskualdetik tropa Estatu Batuarrak erretiratzea, Iranen aurkako zigorrak kentzea eta energia atomikoaren nazioarteko agentziaren ebazpenak indargabetzea. Trumpek adierazi du bake akordioa lortzeko aukera oso aurreratuta dagoela eta egun hau munduko bakerako egun handia dela azpimarratu du. Merkatuerek berehala erreakzionatu dute albisteren aurrean eta petrolearen prezioa jaitsi da, gas naturala nabarmen merkaturatu da eta Asiako burtsek goranzko joera izan dute. Beraz, horixe oraingoz kontatzeko daukaguna eta goizeko 2. kafea hartzen jarraitzen utziko zaituztet. Gero arte. Eskerrik asko Ireia Kanbra, guerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratia, baina guk aurrera jarraituko dugu, nola eta giro misteriotsuetan.
Xabik hotela ipatu duenez, nik hotel bateko lapurreta bat kontatuko dizuet. 2021 bateko martxoaren 30ean gizon bat Madrilgo Miguel Angel luxuzko hotelera sartu zen. Garai hartan, hotela berez itxita zegoen turistentzat pandemiaren ondorioz. Hau da, ezin ziteken inor geratu lo egiten, baina, hotelaren sarreran antolatu zuten arte erakusketa bat. Eta ordan hori bai iriki zutela, bisitatu nahi zuen jendearentzat. Zer gertatu zen? Segurtasun kameren arabera gizon bat gerturatu zen, paretatik 3 kuadro hartu zituen, tartean ezagunena Soroiaren Puerto de San Sebastián, Donostiako portua izeneko artelana, lasaitasun osoz, patxara, sartu zituen, eta eskultura batekin poltsa ilun batean sartu zituen, minutu gutxi batzuetan eta egun argiz, lapurra 340.000 euro baino gehiagoko harrapakin batekin atera zen hoteletik, besapean ezkutatuta, eta hoteleko bisitariak eta langileak ez ziren hartu. Poliziak haren arrastoari jarraitu zion, eta lapurra hoteletik oinez atera zela jakita lortu zuten, ondoren metroa hartu zuela, eta kuadroekin ibili zela, metroan barrena Madrilgo Móstolese herrira iritsi arte, dozenaka bidaiariren artean kamuflatuta. Artelanak metroan, hori da sekulako historia ederra. Nazioartean lapurretaren arrastoa jarraitu ondoren, ikerketak Erromara eraman zituen poliziak, eta bertan Italiako eta Espainiako agintariek batera egindako operazio batean berreskuratu zituzten artelanak, eta ofizialki Espainiako agintariei itzuli zitzaien kuadroa 2025ko otsailean. Egun argiz, zu sartzen zara hotel batera, eta paretatik hartzen dituzu 3 kuadro. Iruditzen zait, izugarria. Honekin niri sortzen zaidan galdera da, ea pertsona honek antolatuta zuen, hau, edo momentuan bertan erabaki zuen lapurtzea. Eske momentuko improvisazio horrek ere ematen dizu freskotasun bat, inork ez duzuan ezer sumatzen, energetiko kiere etzara, hola, kaixo, lapur bat naiz esaten ari, ez? Gainera, ez daukazuk oinez atera zen eta gero metroan. Aian prestatuta balego, aian kotxe bat egongo zen bere zai, edo, ez dakit. Iruditzen zait, aian momentuan erabaki zuela gizon honek metroan, jendartean, egia da, kamuflatuta zoazela, batean egia da kamarak eta badaudela, baina hasi zaite hori guztia rastreatzen, denbora pasatzen da. Eta egia da ni metroan ibili nahi zenean, naizela aritu begira, pertsona horrek hortara mana. Zaizu korritzen zure ondokoak 3 kuadro lapurtu ditu. Claro. Izango ortea Soroiaren Puerto de San Sebastián kuadro bat. Ez, ez zu pentsatzen. Gauza ez da metroan. Gauza, hoteletik ateratzerakoan, seguratan bat ola dengoa. Ez, eske igual erosketen poltsa bat edo baina egon behar du. 3 kuadro? Bazeudela, hotelak badituela hotelekoak santzuten. Nik ikusi ditu toki askotan seguratak ez daudena adi, hori egia da. Esango dugu, ez daudela lanerako kobaundirekin. Baina esan baizu, Soroiaren Puerto de San Sebastián lana formato txikiko lana da. Hoietako, bat baino gehiago egin zituen seri moduko bat da, baina hemen agertzen da 16,21,5, 6,9 bidera 11 zentimetro, batzuk pixka bat handiagoak ere badaudela, rompeola, izenekoak. Baina, zure atzean dauden kuadrotxo hauek, formatu txikiko kuadroak dira, eta sartzen bada norbaituna, eta paretatik entzen baditu, konturatu egiten gara. Baina ez baduzu hori ikusi, zure motxilatxoan, zure totebak batean sartze dituzu. Tatean zara zure totebak jakinola, Bai, totebaken barruan dagoen. Durangoko azoka, da. Ez, baina paretatik hartzerako une hori da. Hoi da. Bueno, baina horretzan egongo, pasilun. Orduan? Egia da, hotelean esan dutela, hoteleko segurtasuna zegoela, baina ez zutela kontratatu. Entzule, irratiko uinen bidez entzuten ari bazara, Inigo ari da, segulako digimuluarekin, bere atzeko artelana hartu eta motxilan sartzen. Ez da inor konturatu. Listo, lapurtu dut. Konturatu gara da? Zertaz, konturatu. Dena konturatu gara, Inigo. Ez zu arrastor ikusi, hor borobil engantxe bat, utxa. Nabaritzen da, bai. Kontatu dizuet, portal batean aztutako artelan bat, lapurreta bat, eta orain kontatuko dizuet, faltsifikazio bat. Zorrelakoak ere, gertatzen dira.
Pieter Bruegelen emakumea txingarrak kargatzen kuadroa, 17. mendekoa, Gdanskeko museotik, Poloniatik, lapurtu zuten 1974an. Haren desagerpenaren inguru abarrek aurkikuntza bera bezain nahasgarriak izaten jarraitzen dute gaur egun ere. Lapurretaren ondoren, erreprodukzio batekin ordezkatu zuten jatorrizko artelana. Hala erabaki zuten museoko arduradunek, esan zuten, lapurtu egin digute artelan hau, baina ez diogu inorri esango lapurtu egin digutela. Enkargatuko dugu erreprodukzio bat, kopia bat, eta hori jarriko dugu museoko paretan, eta ez da inor ohartuko. Eta alaxe izan zen, etzen inor ohartu, ariketa museoko langile batek markoa ustekabean jo, eta pintura altxazenean konturatu zen jatorrizkoarekin bat etzetorrela. Hemen ja niri lehenengo alarma pizten zaite, ez daki nik uste dut etzela hain nahi gabe izan museoko langile honen aurkikuntza hau. Kontua da, langile honek deskubritu zuela, artelana faltsifikazioa zela. Eta albistegietan horretaz hitz egiten ari ziren bitartean beste gertaera kezkagarri batek ilundu zuen kasua. Poloniako aduanako funtzionario bat, Gedaniako portu baltikoan zehar legez kanpoko arte esportazioak aurkitzen lan egiten zuena, hau da, arte lapurreten eta arduraduna, akatu egin zuten, deklaratu baino ordu batzuk lehenago. Lapurtutako lana inongo erregistrotan agertu ezarren 2025an berreskuratu egin zuten Gudako museoan, Herbehereetan. Bertan erakusketa pribatu bat egiten ari ziren eta Arthur Brandt izeneko gizon batek deskubritu zuen hantxe zegoela kuadro originala. Eta norden Arthur Brandt, bauda gizon bat, berak bai merezidula pelikula bat, ze gizon honi deitzen diote, artearen munduko Indiana Jones. Ze bera aritzen da horrelako suhastetan, enkante etxeetan, artelanen faltsifikazioen pista jarraituz, eta berak topatu zuen, han agertu zela, 2025an, Gudako museoan, 74an lapurtutako artelan hau. Hori bai bat artean, esan bezala, faltsifikazioak, hilketa bat, denetarik. Eta azken bat daukat kontatzeko. Lapurtu badakizu ezinek lapurtu duen zer, ezta? Jurik denbora? Denbora itzuliaren inguruan hitz egiteko. Nahi baduzu bukatuko dugu eta... Ez nien gantzaztua, no? Beste historia hau polita da. Kontua da, izena duela, Degasen artelan bat da, makillajearen goraipamena izena duena, elogio dele makillaje, eta historia bitxia du, honek pixka bat eduki du kronologia interesgarria. Artelan hau, Bartzelonako Julian Bastinos izeneko ilustratzaile batek erosi zion Degasi 1887an. Nola dakigu hau? Degasek bere lagun bati, operako abeslari bati, gutun batean kontatu ziolako, Mr. B izeneko norbaitek, hau da, Bastinosek, kuadroa erosi ziola 3.000 frankoren truke. Ondoren, badakigu Bastinos joan zela El Kairora bizitzera, eta artelana berarekin eramantzuela. Nola dakigu hori, artelanaren atzean, etiketa bat duelako, markoa egin ziolako, Kairoko, marko egile ospetsu batek. Bastinos hil egin zen 1918an, eta orduan, ze gertatzen da, artelana bueltatu egiten dela, Bartzelonara, bere anaia Antonioren bitartez. Baina horrez amaitzen, kuadroaren bidaia. 1934an, konfiskatu egin zuten artelana, gerra zibilaren aurretik, bazegoelako orduan bat Kataluniako Generalitatean, ondare artistikoa, babesteko helburua zuena. Eta orduan, zer egin zen kuadro horrekin, gerra zibilen babestuta egoteko, egon zen, Pedralbeseko monastegian, Bartzelonan. Eta nola dakigu hori, atzean beste etiketa bat dagoelako jartzen duena, Pedralbes ez dakit zer. Beste gauza bat gertatzen da. Zer gertatzen da, 1939an, Frankoren tropak Bartzelonara sartzen zirenean, orduan ere aldatu zela eskuz kuadroa. Ez dakigu oso ondo zer gertatzen den, baina badauka etiketa bat atzean jartzen duena, recuperado del enemigo.
Eta orduan eskuz aldatu zen, eta azkenean, Bartelana, Jok Salasek, Sabadell bankuko presidenteak, erosi zuen. Eta orduan, familia Jokek, bere etxean eduki zuen, saldu zuen arte. Eta zer gertatzen da? Saldu zutela, 900 euroren truke, 926 truke, baina esaten dute, ez dakit, 12 milioiko balio edo horrela duela. Ze saldu zutenean, hainbeste bueltaren ondoren pentsatzen zuten kopia bat zela, faltsifikazio bat zela. Terdan, 926 euroren truke saldu zioten pertsona bati, beste pertsona anonimo bati, eta pertsona horrek, erosi zuenean pentsatu zen, hau eramango dut aditu baten gana egiaztatzeko benetan kopia bat den ala ez. Eta adituak esan dio, ez dela kopia bat, eta benetako degasa dela, eta ziurtatu dezakeela, pertsona aditua da degasena artelenetan, eta orduan, pertsona honek ez du lapurtu, baino 900 euroren truke lortu du 12 milioi euroko artelan bat. Espekulazioan trebetasuna beti bankuaren esku, eskerrik asko, Goiuri Ezeiza Arandia, eta hemendik aurrera adi egon barko dugu, gure atzean dauden kuadro hauekin, ze pista gehiagin eman dizkiguzu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok, astirik ez itzuliaren inguruan hitz egiteko, atzo bigarren etapa berriz ere Paul Seixasek irabazi zuen, frantziarrak dagoeneko, esnatu du mundu osoaren ikusmina, eta nordaki, aurtengo Frantziako turren ere ikusiko ote dugun indartsuenekin borrokan gero arratsaleko 4:00 6:00, mentxariko gara, Julen Goikoetxea, Iñaki Arratibel eta Xabi Arrietarekin, eta paren ondoik norakoa kontatu, eta hau guztia aztertzeko, baina orain musika giroan murgildu behar dugu, Tolo Folk jaialdia bihar hasiko da, eta gurekin ditugu bere antolatzaileak, eta baita Antxon Balberde bera ere, beraz, urrengo minutu hauetan giroietan murgilduko gara. Bigarren kafean asko gustatzen zaigu musika, ikaragarri, gehiagian. Astero izaten dugu aukera proposamen musikalen bat aurkezteko, baina aste honetan bakarra etzen nahikoa eta beste zerbait ekarri dugu. Musika asko, ikaragarri eta gehiagi gustatzen zaigunez, jaialdi bat ekarri dugu, Tolo Folk jaialdia. Bihartik ikandera arte folk musikaz gozatuko dugu Tolosako kaleetan zehar. Aurtengoa 6. edizio da, eta Bob Dylanek egin zuen bezala elektrikoa bihurtuko da. Horregatik, gurera gonbidatu ditugu Mane Xurruzola eta Garikoitz Jobregat antolakuntzako kideak eta Antxon Balberde musikaria. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Egunon, bikote, hemen ari gara entzuten, Tolo Folken ereserkia bera. Dagoeneko jaialdiaren zale egin denak eta jaialdiak osatu ditu, bere zaleak urte hauetan, ezagutuko duena, kontzertuen atarian, kontzertuen sarrera modura edo erabiltzen dena, eta nolabait hosten duena ere Tolo Folk jaialdi hau. Azken urteetan ere itzordu hau ezinbesteko bihurtu zaigu. Egia da urte batzuetan itzuliak utzi gaituela bigarren kaferik gabe, eta horrek ere Tolo Folk antolatzaileekin elkarrizketak pixkat urrundu, banandu edo bestelakoak egin bar izan ditugula, baina aurten itzulia eta bigarren kafea uztartzen ari garen honetan eneko, berriz ere gurekin ditugu, eta uste dut galderak egiten hasteko moduan ere bagarela, biak nahiko trebeak ditugula mikrofono aurrean ere. Bai, hori da. Jaialdia biharra hasiko da, zer modu sentitzen zarete, urduri, zin dira sensazioak? Nahiko lasai, ez, Gari? Bai, lanak aurretik egina daude, geho beti izaten da, urbotila falta dala, edo txorakeriren baten okerra, baino lanak aurretik eginda daude, ja urte batzutako ibilbideak ere ematen dizu nolabaiteko lasaitasun bat, orduan, bai, tensio puntua behar da, baina orokorren lasai. 6. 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
Bai, bueno, aipatu dute sarreran, aurten ediziorik elektrikoena izango dela, bueno, zuek behintzat hori esaten dezue. Elektronikoena eta elektrikoena biak. Elektronikoena, bueno, zergatik hartu dezute erabaki hau? Ez dugu erabaki hartu, egia esan egitarra osatzen jungarenean eta gero ja puzlearen pieza guztiak mai gainean jartzen ditugunean, konturatzen zea pixka bat titularra hori dela, ez? 6 emanaldi ditu gaurko aurtengo egitarauak, 6 emanaldi ditu eta emanaldien gehien txunak, konturatu ginen nolabaiteko elektronikarekin lotura zutela. Kontrapuntua da, justu hain zuzen ere, gaurko hemen gurekin dagoen gonbidatua, eta gaurko elkarrizketa nagusia, da justu elektronikaren kontrapuntua. Baina bai, osteguneko, bai ostiraleko eta bai larun bateko kontzertuek osagai elektronikoa handia zutenez, naiz eta folka izan, hortik juntzen pixka titularra. Eta nola kudatzen dezute, nola baite tradizioaren eta berrikuntzaren arteko tentsio edo harreman hau? Bueno, hoi nahiko erreza da azaltzen. Elektronika ulertu dezagun hau folk jaialdi bat da. Elektronika baliabide bitarteko bat erabili izango da helburu bat lortzeko, kasu honetan musika tradizionalari beste doinu batzuk eta aurrera begirako beste ikuspegi baten jartzeko. Baina elektronika beti ere hoxe bitarteko bezala ulertuta, ez elektronika bera musikaren helburu. Esaterako Mercedes Peonen musika segituan entzungu dugu, baina Arribitxiren doinuek ere entzuten ari gara, Arribitxitarrak hemen izan genituen, gaur Antxon Balberde eta piano hori dauden inguru horretan, euren instrumentu sortarekin, eta eurak ere hainbat instrumentu berreskuratu, bi pertsonen artean ere instrumentu asko jotzeko gaitasun hori uztartu, eta badute nolabait folk, tradizionaletik edo behintzat elektronikatik ere urrundu daitekeen folketik ere, ez? Bai, bitxistulari handi diek, Maria Erina laundut etorriko dira, baina instrumentu zualdietiken ikusten da txistuak, txistuta danbolin utxetiken nabitu eta beste harmonioak eta beste hainbat instrumentu eta beraiekin egiten dituzten jolasekin beste dimensio bat. Hori da, badago innovazio puntu bat, badago tradizionaletik aratagoko zerbait, baina doinuak nolabait organikotasunean mantentzen direla, hori esan nahi nuen, elektronikaren erabilerarik gabe, ahotsak, ez da egit, hanka eta besoz auspotu daitezkeen instrumentuak, txistua eta bestelako perkusioekin, eta... Bueno, elektronikak ere, ulertu dezagun elektronika, ni 98an Uharteko plazan txistue jo nunen, Lajatalanda kantak rinbauz bat zeukaten, hori elektronika da, orduan, eta soinu mailak eta lortzen ditugun efektuak, reberrak eta horiek ere elektronika laguntzak dira. Zalantzari, bai. Bueno, trampatxoak denak egiten ditugu. Bai, eta elektronika erraminta bat gehiago ere bada, baina egia da. Bueno, entzuleari hasiera batean belarrian, folk jaialdi bat eta elektronikak pixua du. Bai, pixua du, esaterako horrelako doinuak entzun ahalko direlako. Aztertuko dugu Mercedes Peonen lana aurrera xeagoeneko, baina tira, jarraitu galdeketarekin eta gero helduko diogu. Nik kuriosidade bezala, badago jende purista esaten duena, ez da folk jaialdi bat, ez da folk musika, edo entzun dezu horrelako komentariorik? Bueno, ez egia esan edo... Igandean ikusi beharko da, ez dena bukatzen denean. Igandean ikusi beharko da, bueno, ez dakit, guri zuzenean behitzatez, igual gero atzetik beste norbaitetik ibiliko dira, baina guri egia esan zuzenean ez zaigu horrelako erik iritsi, bai noiz edo noiz kazetariren batek esan digu, ez, nahiko jaialdi eklektikoa dela, xabe esanaz bezala nahi dezuen egiten dezue, baina bueno, hori egia esan kritika positiboa bezala hartu genuen guk, ez inondik inora negatibo bezala, bai, azkenean jaialdiaren filosofia hori delako, ez, gara lagun, antolatzailea, gero kolaboratzaile sare handi batekin, baina denok voluntarioak gara, hau egiten dugu ondo pasatzeko, eta orduan egiten dugu nahi duguna, noski, ala behar du, ezta? Ondo pasa behar dugu, nahi duguna egin behar dugu, eta funtzionatzen duen bitartean, aurrera.
Funtzionatzen aipatzen duzu, funtzionatzearen kontzeptu hori, eta nik badut lagun bat herri hontan, zuek ere ezagutzen duzuena, herri hontako musikari bat, inoiz aitortzen diguna ez, nei, oik etorri joanen esatea, auta beste eta azte pasko hastian da. Enin baino pituik emango begingatik, baino behonde hiela me kagoen dio jendea etorri txiketa. Hori gertatu egin da ez, uste dut hasieran lehenengo bizpair urte horietan zalantzeak egon zitezkeela, baina kokatu dela jaialdia, datak ere, xelebre xamarra iruditu ezaken arren, bere tokiare badauka, aukera ematen dio jendeari folk zaleari kanpotik ere etortzeko, hori gertatzen da, eta nolabait kokatu da, eta esango nuke, postuak egiteko ere, ziurrenik zalego horrek, publiko horrek, alako lausotasun bat eskainiko dio antolakuntzari. Bai, datena egia esan, asko konbentatzen digute eta joku asko ematen duna da, Pasko asteak Tolosan hau bikoitza dauka, ez da nahi, bat zeuzkan, bere eragozpen guztiak, baina abantaila sekulakoa zeukan, folk jaialdi baten, finantziazioa lortu nahi zueten, lau lagunen ikuspegitik sekulako abantaila zeukan, eta zan, Tolosako udalak urte pila batean, egin nahi zuela zerbait Pasko astean, saiatu ziren txuletekin, saiatu ziren arkumekin, saiatu ziren barraski jolasterketekin, saiatu ziren arrautzekin, saiatu ziren guztiekin, eta ez zuen funtzionatzen. Toren esango nuen, bagu hemen saiatzen bagea, folk jaialdi bat kolokatzen epe hauetan, eta bai gustatu zitzaien, asmatu denuen. Interes turistiko duen ekitaldi kulturala. Zalantzari, aurreneko salketan hori juntzan. Gero, baita ere, jendeak ere ulertu pixka bat, gure guztu hau bilatzen deguna, akaso ez di joala inbide komertzialetik edo gauza beresiak ekartzen saiatu izan gehala beti. Orduan, nola baiteko margen txori nik uste ikusleak onartu digula. Zuek oraintxe bertan aipatu dituzue, proposamen ezberdinak dituzuela, adibidez aipatu dugu Arribitxi, bigarren kafean izan zena, zuen kasuan ostiralean, okerraz bali manago izango da, ostegunean adibidez Neonimus izeneko musikari bat, eta gero baita, niri behintzat, atentzio ditu didan gauza bat izan da, DJ Makala arituko dela, amarterdietan, ostiralean, zergatik aukeratu duzute DJ bat, horrelako jaialdi batean edo zerk esan dizue, DJ bat behar dugu? Historikoki jat azkeneko urteetan ikusten genuen emanaldietako bat, pixkat tolofolkeko emanaldi ganberroa edo izan zitekenak kokatzen genuen ostiral gauean, ez? Ostiralean zazpietan izango da, Berdura plazako Arribitxiren kontzertua, eta gero ikusten genuen, ostiral gauean, aspalditik azkeneko urteetan frontonen antolatzen dugu, sesio ganberroa edo dena, eta oso ondo funtzionatzen duna, jende pila bat etortzen da, eta horren hor, oso profil desberdinetako emanaldiak antolatu izan ditugu, baina, DJ Makala ezagutzen dugu, eta Tolosan eskainiko duen munduko musikak formatu hau ere ezagutzen genuen zoragarria da, eta eman egin nuen aukera bat. Eta egia da, azkeneko urteetan, frontoneko sesio ganber horretan sortu den giroarekin oso bat datorrela, eta hortik animatu bera. Bera ere oso pozik, berak ere ezagutzen zuen jaialdia, ezagutzen zuen ostiral gaueko sesio ganberroaren berri ere bat zeukan, eta esan zuen, primeran, hor ondo. Eta sesio ganberro izan daiteke adibidez publiko gazteago bat erakartzeko bagian folk jaialdia normalean lotzen dela adin bateko jendearen gana, bada sesio hau gazte jendea edo jende gazteagoa gerturatzeko ere? Ez dakit, frontoia pixkat ezautzen malde. Nik erantzungo nuke galdera hau, urte batzutan tolofolke konsumitzen, gozatzen ibili nahi izan horretan, zut hemen juntatzen direla bi parametro. Badagoela jende gaztea, folka gustoko duena, eta jende gazte desente dagoela kontzertutan, eta gero badagoela folk zale, eldu xamarra tabernaren maite duena. Eta gurutzak eta horretan uste dut nahiko publiko transgenerazionalare pilatzen duzuela, ez?
Bai. Gazteek ere taberna maite dute. Bai. Horren zalantzari genuen. Alare, nekoren galdera, oso interesgarra irutzen zait, eta folk gure taldea definizioz, taldeen esaten nuen, ez? Lau lagungera antolatzaia, baina gero gaukau kolaboratze sare ez dabala. Larun batean egin genuen preludio bat, pixka bat, ez? Kolaboratzen eta antolatzen da ibiltzen gehan guztiok, pixka bat, ez? Lehenengo tonoa partekatzeko, eta gurea bada belaunaldi artekoa definizioz. Gure jaialdian, taldean, larun batean elkartu ginen 16, eta helduak esango ditugu adinak, baina 14 heldu, eta zarrenak 70 urte zituen, eta gazteneko 21 urte. Hori da tolo folk. Orduan antolatzen dugu hortik, eta orduan definiziotik, abia puntutik. Eta gero frontoneko saioarena, egia esan helburua ez da hori izan, baina erakartzen badu, behon deiola. Eta entzuten ari garen, eta streamingez ikusten gaituztenek ikusten dutena, Neonimus bera. Haze artistaz hemen, nik elektronika baino gehiago teknologia ipatuko nuke. Uste dute zehatzen hori ditzatekela, ez da, luperrak, geruzak sortzen joan, eta, ahoz, oinarrian ahoz, geruza horiek osatzen, harmoniak osatzen joan, eta zenolako emanaldi, ez dakit, mantrikoak edo eskaintzeko gai den. Bai, Neonimusen berak esaten duena berak azkenean paisaia sonoro bat sortzen du. Irudikatu, ez dakit, zen monasterio edo kobazulo bat eta berak egiten duena da, ahotskapak eta hainbat tresna berezi erabilita, paisaia hori osatzen du. Emanaldi nik uste oso interesgarri berezi izango da, inondik inora berezi izango da. Eta ezautu gendunean, beha gainaz personalak ikizuna ere kategorikoa da, Amaia Elizanaren Tolosako dantzariak ere lagunduko du, eta jaialdi erikitzeko nik uste ekitaldi berezi ementzat izango dela. Bai, izan dantzaria, bai. Ariel, matieri marnege, ariera matieri. Eta larun batean gauza asko izango dituzue, adibidez Lasko Txaranga, txistulariak, Ugarteko Jota Eskolak, aipatu dugu ostiralean izango dela gau ganberroa edo sesio ganberroa, agian larun bata baita, Larun bata kale poza, deitu genion aspaldi, garbi geneukan tolofolkek ezintzula bakarrik izan taula gaineko emanaldien bilduma bat, kalera ekarri behartzela, eta orduan, bai, ondo esan dezun bezala, aspalditik eta kale pozaren parte, hasieretik jaialdiaren lagun diren herriko txistulariak izango ditugu, kalez kale, jaialdiaren lagunak diren Lasko Txaranga ere bai, aurten txarantzaina ere aterako da, sekulako artista dira, eta oso ondo sonatzen duen taldea da, hori ere, eta, gonbidatu berezi bezala, urten, Uharteko Jota Eskolakoak, Jota Naparra kantatuz, Tolosan, eta sorpresa txiki batekin ere bai. Ez bakarrik gaztelaniaz, euskeraz ere izango dira bai. Tira eta bada nolabait programazioan dagoen, lehen ere entzun dugun eta ipatu dugun Mercedes Peonen ziurrenik eskaintza barruan dagoen esparru elektroniko, eklektiko eta belarrian eta begietan ere berezien egingo den hori ere. Hori da nolabait, aurtengo edizioak gorpuzten duen apostu edo ez lerrotik ateratzen den apostu hori izango dugu gari. Lerrotik atera ez dakit, oso oinarri sendoak ditun talde eta planteamentu bada, oso folk tradizionaletiken abitu, eta elektronika eta baseak eta estetika bera oso zainduk izango dira, bada apustu sendo bat, animatu nahi dut jendea etortzea eta ikustea, eta pixka bat etorri behar dunak hori bai irikita etorri behar du, gauza ezberdin bat ikustea.
sartzen da berriz ere Galizia, inoiz gurean izan genuen Abraham Kupeiro, duela gutxi ere Euskal Herrian jotzen aritu den aitzakiarekin izan ditugu hemen hainbat sarrera zozketan, eta arekin entrevista luze sendo eta ederra egin genuen, haren osnarketekin, Kamaino eta Meseiras ere gurean izan ziren, hementxe entrevista akustiko ederra eskaini ziguten. Galiziak badu folk jaialdi batentzat, beti ere, ez dakit, arrobitik eta heldulekutik, ez? Bai, folk musikan gainaz, hartu azkeneko 40 urtetako erreferente gehienak galiziarrak dira, eta bai administrazio aldetik eta babesa ere folk musika horri handi eman zaio Galizian. Orduan, etortze zaizkigun proposamenen euneko handi bat, handik datorkigu eta asko kalitatezkoak dira. Orduan, beti kontu neuki beharreko inguru bat da. Guretzat gaina lotura emozional bat ere sortu da, laguna handiak bihurtu direlako. Abran jaialdiaren laguna handia bihurtu da, lagun pertsonala, berekin gero jaialdia zaratago bere gauza askotan ibili dira elkarrekin, eta hortik etorri da gero, loturak. Inoiz kontatu dugu, ez, hemen Abraham Kupeirorekin batera etorri ziren Sabela Kamaino, gerora Kamaino eta Meseiras bikotean akordeoi biolin formatuan etorri zirenak, Abraham Kupeirorekin txeloa jotzen zegoen Margarida Mariño, eta ura ere Euskal Herria etorri denean Tolo Folkeko antolatzaileak antzineten, babesamaten, ikusten, arekin, sare bat sortu da, batetik Galiziako musikari hoien artean ere badagoelako, saretuta nolabait harreman hori, eta era berean, zuek ere nolabait Euskal Herriarekin lotura horretan sare izaten hasi zaretelako, ez? Bai, eta gainera aholkoa behar degunean elkarri laguntzen diogu, eta babesa behar degunean ondo esan dezun bezala, elkar saiatzen gara elkar babesten, eta oso lotura polita sortu da hor, bai. Bai, Mercedes berarekin Sabelak ere, beste talde batean, beste formatu batean, baina jotzen du hor. Olako taldeak guk honek hartzea, akaso zuzenean ez da inerresa, baina, inguruko jendeakin eta sartuta, beti ere, biskat, estutuko zaituzte alde batetik, baina, bestetik, afari igual goxoa izangoa, eta saiatzen gara. Igual ez, afaria goxoak izaten dira. Horri ere garrantzia ematen diozu, eta, bada esango nuke, Euskal antolakuntza oraindik bizirik dirauen Euskal antolakuntza nolabait auzolaneko eta lagunarteko horren ezaugarri horietako bat. Ze esparru askotan, hau kirol munduan, musika munduan eta beste hainbat esparrutan gertatu da profesionalizazio, kanpoko enpresen absortzio eta bestelakoetan arima akaso galdu egin dela, nik bintzat kasu batzuk ezagutzen ditut, beraz akaso ez, hori gertatu egiten da, baina zuen kasuan arima hori mantentzeko moduetako bat bada, harremana nola zaindu, nola hartatu musikariak eta jaten nola eman hori ere bai. Bai, pixka bat representante eta kudeatzaile espezie profesional horren aurreko gure rebeldia da, ez? Pixka bat B gitaragoarena, ez? Gitaragoa da kartela eta taula gaina eta B gitaragoa da pixka bat geroko jari da nalako. Hala ere, ez dakit gehiagik komeni zaigun hau komunikabideetan iragartzea, ze nahiko famatuak egiten ari dira gure B gitaragoko ekitaldiak eta, en fin, horre ere, gero muga jartzen nahiko lan, beraz. Hori baino gehiago esan behar du guztatzen zaigula jendeak izatasun ez tratatzea. Gu tratatuak izan egin duken bizarra tratatu jendea, eta hain erresa eta hain zaila den gauz hori lortzea. Eta hainbeste eskertzen dena. Uste dut denak ere egon garela, antolaguntzaren alde horretan, baina musikariaren alde horretan akaso ere bai, eta hori eskertu egiten da asko bai. Dute gari gabe, zu toki batea jun eta arroz sentitu edo txeko sentitu alde handi edo. Eta, galdetu nahi nizueke zueko hain handiako kamiseta batekin zaudete. Kamiseta horretan maisoinu bat agertzen da, pandereta eta viniloak nastuta. Kamiseta horrek badu helburu simbologiko bat? Edo bada besterik gabe irudi bat sortu dena, jaialdi hau erakusteko? Bai, badu jaialdiaren titularra, jaialdirek elektronikoena den soinu mai bat da, disko bat beharrean, pandero bat dago, orratza beharrean dultzaina bat da, noski jaialdiaren aurtengo filosofia hori nola azaldu nahi du. Bai, alare meritua kamisetarena oso osorik da, hori handiako lagunena, egia esan aspalditik laguna ditugu, jaialdiaren babesle dira, eta
urtero sortzen dute kamiseta bat jaialdirako propio, eta aurten ere beraiek proposatuta, alaxe egin dute, gustatzen digu oso polita, asko gustatzen zaigu aurrera, eta antolakuntzako eta artistentzako alebana egiten dugu, tirada, baina gero dendan ere badaude salgai, beraz edonor gustatzen badazaie, edonor pasa daiteke dendatik eta bertan daude. Gainera, bihurtu da pixka bat, ez da egite, itxaroten den momentu horietako bat, ez? Jaialdia noiz iritsi eta kamisetaren diseinua zein izangote den, eta urtero baduelako zerbait. Urtero badu simbolismo bat, badu jaialdiarekin eta edizioarekin lotura bat, herriarekin lotura bat. Eta urtero oso desberdina da. Oso desberdina da, hori lortzen dute, bai. Gero modeloak ere asko iten dugu, pentsatu beste hor dauden horiek ekarri eta zeitxura emango zuten, gumia jarrita beste. Aizue, nolabait egin behar dugu aurrera, eta aurrera egiteko bada gonbidatu bat oso berezia izango duena jaialdiaren edizionek, hor bigarren kafean duguna, baina uste dut guk baino zuek orkestean nahi genukeela nola iritsi da Antxon Balberde, Tolo Folkaren edizio ontara bikote. Antxon Balberde aspalditik miresten duen persona bat da. Ezin da azkeneko 60 urtetako euskal musika Antxon Balberde gabe ezin da ulertu. Eta igandeetako emanaldia, gustatzen zaigu Euskal Herriko zerbait neurria egindakoa, o zerbait berezie, errez ikusiko ez dana. Orduan, Antxon Balberde ekarri behar gendun. Eta gainaz, areto batean, eta kalean Berdura plazan, toki goxo bat, eta pixka gure filosofiari eutsiz. Antxon Balberde, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon. Argiak itzaliko ditugu, kamara guztiak prestere jarriko ditugu, eta tartetxo baten entzungo dugu gure sintonia. Antxon Balberderen kantu bat entzungo dugu segituan, nik emango dizut paso Antxon, eta gero gurera hurbilduko da Antxon, entrevista set honetan behar bezala aritzeko. Plazara hondiz, esan diezazuek entzuleok, Antxon Balberde gure estudioko pianoan eserita daukagula, Antxon, kantu bat egingo duzu, baina kantu horren inguruan ere zertxo baite kontatzea nahi genuke, beraz azalpena eta pieza danak zure esku. Gutxi gora bera esplikatu nahi dut pixka bat, orain kantatuko dutena zertaz dikoan. Eta da, alako batian etorri zan, aliatu zan ere ordenadorera, poesi txiki bat. Egilea Gerardo Markuleta. Eta, Gerardo Markuleta oso poeta ezaguna da, eta itzultzaile merito handikoa, eta bar. Poesia hau, olerkitxo hau, da estilo aldetikan eta da, nik esan genuke, surrealista xamarra. Eta ura irakurri, eta berehala etorre zitzaidan burura, nire arreba rosa, nik manuen arreba bat, rosa izenekoa, duela 11 urte edo hiltzena. Eta harrek egiten zituen pinturak eta gauzak oso surrealistantzekoak ziren bintzat. Eta orduan, bueltak hasi nintzen, jarri nion musika, eta bialdi nion hau Gerardori. Eta gainera esplikatu nion, zergatikan egina nuen, eta nola zelotura aurkitzen nion poesia eta nire arrebari, eta berak izan zidan, poesia hau egina zuela, dedikatua zegoela propio, bere beste Andre Pintora bateri dedikatua zegoela. Eta baita ere bere pintura aldetikan eta estilo hortakoa zela. Eta gelditu nintzen harritxuta, ze kasualidade. Eta hau da, nire arrosa arrebari dedikatutako kanta. Nahi duzunean. Itzazu margo lanera, begizeatza laino trinkoak, baso ordinak,
maldapikoak ekarrezazu dena etxera. Bildu itzazu oial berrira, margo arrotzak begiak dantzan, liken gorriskak aitzak arrantzan, bildu zaitez zure misera. Bildu itzazu oial berrira, margo arrotzak begiak dantzan, liken gorriskak aitzak arrantzan, bildu zaitez zure misera. Itzazu margo lanera, begi zehatza laino trinkoak, baso urdinak, maldapikoak ekarrezazu dena etxera. Bildu itzazu oial berrira, margo arrotzak begiak dantzan, liken gorriskak aitzak arrantzan, bildu zaitez zure misera. Bildu itzazu oial berrira, margo arrotzak begiak dantzan, liken gorriskak aitzak arrantzan, bildu zaitez zure misera. Eskerrik asko entzuleo, Kantxon Balberde gurean Gariko Llobregaten eserlekua hartuko du eta argiak ere piztu egingo ditugu, entrevista honekin aurrera eginale izateko. Ni hemen orduan. Hortxe eseri lasai. Aitortu behar dizugu, plazer handiz entzun zaitugula, eta plazerra dela gaur zu gurean izatean, Jon. Lehenik eta behin kontigu zer moduz zaude, gogotxu, badator jaialdia, hemen irratian pianoa jotzen, gauza asko gertatzen ari dira bapatean. Bai, ni gogotxu, bai. Ni beti prest, kantatzeko, etortzeko, eta juteko, eta bai, ondo. Eta konten, eta gainea ambiente oso politontan, gustora nago, ondo. Hemen etorri dira, Tolofolkeko antolatzaileak, estimatzen ditugun musikariak, Tolofolkeko antolatzaileak eta musikari ere badirenak, kuadria majo juntatu gara, hemen bapatean, No kontatzen egon naiz eta 11 gaude hemen. Ahi ez nada. 11 pertsona eta gure laborategia, guk laborategia ditzen dio honi, gauzak sortu eta gertatu egiten direlako, hau estudio baino gehiago ere badelako, hainbeste jenderekin ez da askotan egon, ez Juri? Ez, eta gero gainera entzulek batzuetan, tokatu izan zaiguaz, entzuleren batek zozketa bat irabazi eta etorri dela, edo elkarrizketatu modura datorrela, eta beti esaten digute, pentsatzen nuen handiagoa zela, eta ez da handia gure laborategia. Kontua da askorako ematen duela, eta hemen juntatu ditugu musikari ugari, eta bestela. Ez da, baina nahiko, bai. Leku politia da. Leku politia da, guk mimoz bintzate goxatu dugu, eta egia da, zer esango dizugu, piano bat kokatzen den edozein espaziok hartzen duela, beste xarma bat, ez da? Pianoa da fundamentuzko gauza, hori... Pianoik gabe ez dago zerre. Piano izan da, Antxon, instrumentu bat zure bizitzan, pixo handi izan duena. Ez bakarra, eta egin musikan urte asko egin dituzu, eta tira huelta asko. Beti, 82 urte ditut, eta beti. 6 urte nituela nintzen pianoa ikasten, piano ikasketakin. Eta beti, bate zei gabe, interrupzioi gabe. Nere bizitza guztien. Batzuetan, ez pianoko estudioak, eta gero... harmoniak eta ikasten eskuderokin eta gero kantari. Kantari ezagutu zaitugu bereziki, egia da, piano baten laguntzaz askotan, hori ere egia da. Eta kantari, Garikoitzek esaten zuen, azken hamarkadetan gure musika ulertzea zaila dela, Antxon Balberderen presentzia gabe, azken erromantiko horietako bat ere badela esan dezakegu, eta zuek ekarri duzu, jaialdira? Gelditzen dan bakarra.
Bai, egia esan, jaialdiak, gure jaialdia da dana, da xumea, 4 egun irauten ditut, eta hoxe, 6-7 emanaldi baino margen gehiago ez du ematen, eta orduan, abantaila da, segituan betetzen degula gitaragoa, Antxonek hartzea oso argi geneukan ja iaztik, Antxon ekarren egin dula, eta orduan esan genuen, 26 hilabete eta 25 barkatu beteta genuen, esan 26-erako, eta erabakita genuen Antxon ekarren egin dula, eta esan behar dut, eta hau da egia bizor gero eman zioten adarrasari. Beti daukazue bisionario eta aurretik aritzeko joera, guke beti broma giroan edo kontatzen dugu, Branko Peiru hemen egontzela, eta gero Espainiako telebistakate ezagun bateko saio ezagun batean egontzela, baina lehenago bigarren kafetik igaro zela. Lehenago bigarren kafetik, eskerrak zuek guztien dezuena da hor erregistroa, ez? Herrian gero jende asko etorri zaigu, eta Branko Peiru tal, eta baina egontzen, 2022an, eta zuetzinen, hori da. Entzulen artean. Beraz, adarrasari hori ere nolabait aitortza modura uler badezakegu, aitortza bat ere bada tolofolken egotea, horri ere nolabait aurre hartu zenioten. Asko postu ginen, oski, eta esan genuen, arra, horren etorriko da Antxon, eta adarrasari eta guzti. Eta Antxon zuk zer sentitu zenuen? Adarrasari azari garela, ez? Agian galdetu beharko diogu gure gaurko gonbidatuari. Hasiera batean gelditu nintzen harritsuta. Ez nuen horrelako pentsatu. Eta dudak ere ukin dituen zer egin behar dut hori. Eta, denbora pasata, azkenean, beste remeriek ez egon eta baiezko eman nuen. Galdetu intziaten, hartuko nuen edo ez, hori ondo dago. Eta, azkenean baietz esan nien, eta gila esan behar dut oso konten nago. Gelditu nintzen oso, tratatu ninduten oso ondo, eta nola esango dizuet, konten, errekonozimento bezalako zerbait izan zen, eta, a la vejez viruela. Ezin aurkitzen duten burua. Zu musikari askorekin egon zara zure ibilbidean zehar, Xabier Lete, Julen Lekuona eta beste hainbesterekin nolako izan da Euskal Herriko musikagile eta musikari guzti hauekin lankidetzan egotea? Batzuekin hartu emanak eta izan ditut, baina ez gehiagi, askorik ez. Ni bezalako musika egiten dutenekin batez ere, bestelako gutxi. Baina euki dituten harremanak oso. Maitu ditut asko, Julen Lekuona maite nuen izugarri, asko. Jesus Arce eta Jose Anton Arce. Eta Xabier Lete zer esango dugu, eta Mikel, eta Oseke hartu benak izan dira oso onak. Ara, nire aita zanak esaten zuen, nire aitak pintoria zen eta idazlea. Eta pintoren arteko relazioak ez zirela oso onak izaten, bete inbidiak eta tarteko zirela, eta gaizki esakabata bestiangatik. Horrela ibiltzen zirela. Eta gero, juntatu zen beste, idazlekin, Jose Artetxe eta beste, eta ikin berriz oso ondo, oso hartu menanak. Eta niri gertatu zait, ni beste kantante eta musikariakin eukidutela harremanak, eta eukiditut, eta oso ondo juntzait. Konten nago, horrekin. Nere bihotzaren taupada ozenek argi dute. Eta gaur egunera itzulita lehen aipatu dugu elektronika baduela zer esana jaialdi honetan. Zuri teknologiak aldatu dizu zure musika egiteko era edo zabaltzeko modua aldatu dizu? Ez gehiegi, eta ez da nik nahi ez dutelako, kapaz ez nahizelako. Baina, niri gustatuko litzaidak, trebetasun pixkatekin, tramankuloikin funtzionatzeko gauza izatea. Baina, hasten nahi zerbaitekin eta gero beti bukatzen dut betiko egiten. Bidea egina daukat ikusten danez, eta, evoluzio batekin noski, baina bere, hildo beretik beti. Alare, Antxon lehen aitortu diguzu, eskini diguzun kantu horretan, olerki hori ordenagailura iritsi zitzaizula. Musika egiten hasi zinenean, paper izkribuetan iritsiko ziren olerkiak eta elkarbanatuko zenituzten ideiak eta kantuak ere osatu kuaderno edo horrietan egingo zenituzten? Ze gauza, lehen jarri dizute hor behatzakin mandiozu botoiari, eta etorri da kanta bat. Kanta hori da, Elisa Rueda Gasteizeko zera batzuek loreak maiatzan edo zakin nola izeneko ziklo batzuek dituna. Eta harrekin oso laguna naiz, eta harrek
uste dut bera izan zela, harrek bializidan ordenagailura kanta hau. Ez da, ze kasualidadea. Hemen, gainera, Josean Goikoetxearekin ari zinen, horre, a los kuarteteko biolin jole den Francisco Herrero ere ikusten ari nintzen, eta... Hori zuia dut, badakizu, ez da. Ez nekien hori, bida. Nire da bakin ezan dut da. Ara, beraz, ondo inguratuta ari zinen bertan, eta, bideo horretan bagartu zaizkigu. No tengo escape. Nahi edo ez, ala behar du izan. Eta, orain zuzeneko ezari ginen, eta gaur egun bada joera bat, agian zuzeneko handienetan behintzat show batean bihurtzea. Zuzenekoa kontzertu bat izan beharrean espektakulo bat izatea. Eta zukain justu, ikusi gaur egungo espektakularizazio honen barrun dala nolabite kontzertu simple bat, ezta? Zuk uste gaur egun musikari garrantzia, geroz eta musikari garrantzia kentzen ari zaiola nolabite kontzertu handi hauetan edo kontzertuetan? Bai, nik uste, nik uste hori antolatzen dutenak, planteatzen dute asuntoa gauza izugarri handi bat, beste medio izugarriakin argiak eta jendia hortara juten da, eulilak ez dira bezala. Harrigarria da, horrelako kontzertu handi batan periodikon jarri iztakin noizko izango dela, eta ordu betian ja, 30.000 sarrera salduta. Ez dut oso ondo entenditzen hori, baina, gertatzen da. Eta gero eta gehiago gainera. Eta neria berdiz, eta, neria eta beste batzuen ere bai, xumeagoa da, simpleagoa, eta, Eta jaialdiak, hemen berdurago plazan egingo dugunaren antzekoak, aurrelako areto batian eta niri askoz ez gehiago gustatzen zaizkit. Bestela, zera ondi, kanpo futbol batian edo egiten direnak. Manexen, Jon, zenbat konta daiteke, berdura plazan Tolo Folk edizionetan izango den Antxon Balberderen kontzertu berezi horren inguruan, ez dakit zerbait aurreratu duzuen jada, aurreratu daitekeen? Zer egingo detan? Kantatu eta musika egin hori baina bakarrik etorriko zaren, bestelako musikariekin, etorrelako kontuak bai. Ez bakarrik ez, ekarriko ditut, ara, hemen daukagun. Josean Goikoetxean dago, piano atzean. Piano atzean, eskututu. Izkututu inda. Pianoa joko balu entzungo genuke, beraz, Josean, nahi baduzu, mikro hori ere entzuteko moduan dago. Josean Goikoetxea, egunon, ongi etorri, Egunon. Josean Goikoetxeari gero beste marroitxore bat enkargatuko diogu bigarren kaferako, berak ez daki oraindik. Baina nahiko bazen ugu hemen entrevistan gaudela ere pianoa jo, uste dut, esperientzia hau improvisatzen ari garena, ikaragarri ederra litzatekela. Eta pianoa jotzen ari dan bitartean, nik esango dut Josean Goikoetxeari aitortu behar diogula igandeko kontzertuaren kulparen parte handi bat badela berea ere, beraz eskartu behar diogu Joseani kontzertuaren alde ere lan handia egituela. Josean izango da beraz kontzertu horretan, horren susmo hartuta bagenuen dagoeneko. Gero bajotzeko hemen Tolosar bat ekarriko dugu, Txema Garzez, gero biolina jotzen Zuia, Francisco Herrero, eta gero orain gaur egun bere egin ez da bilina, baina askotan lan asko elkarrekin dutena, a los kuarteton, Iban Carmona horre joko du. Biolontxeloarekin. Iban Carmona bera zela, lehen ikusi dugun antzokiko bideo horretan, zuekin ari zen, ez da? Ez dakit. Bai, uste dut, hor Gasteizen aipatu duzun jaialdi horretan, uste dut Iban Carmona zela txeloan zegoena. Bai, azkenekotan beti seguro, bere izango zela bai. Josean, zerbait kontatu nahi zen igun, eta... Bai, eta barkatu, etzegoen horrela aurre ikusia... Segundu bat, erreberrak endu behar izut, bestela badirudiko bazuru batean zaudera, horren bai. Bai, barkatu, etzegoen aurre ikusia, baino zuen elkarrizketa entzun da hitza eskatzen dut. Elektronikari buruz aipatzen aizarete, eta Antxonek beak ez du esango, baino nik esango dut, Antxon aintzindaria izan duzela, duela, jodezagun ja, 55 urte, berak erabilizuela lehen aldiz Euskal Herrian Minimug sintetizadorea Xavier Leteren diskatan, bere diskatan, eta ez hori bakarrik, estudiora deitzen zuten Antxon
sintetizadorea jotzea, disko gehiagoetara, eta hor daude Lurde Siriondoren ipuinak ere, hor izugarrizko efektoak eta hotxe oso ederrak daude, minimuj hori beak erabiltzen zuen, programatzen zuen, beraz, ez du egi osoa esan, eta horrela ibili behar dut, askotan, antionei gauzak gogorarazten. Eskertzen dizugu, Josean, parte hartze hau eta gurera aitzindaritasun hori ekartzea. Bueno, gainera esan beharra dut, hori berak esan du minimuj eta mini ez, Jesukriston muja zen. Muja. Hiru armairu handiak, eta horrekin posible zen dozer gauza egitea. Bai, Iñaki Beoidekin eta lanean egin zan, ez dakizen bat ordu asko sartu nituen. Ze gauzak direnez, gaur egun horrelako mujak eta mini-mujak, modelo ezberdinak ditu muje sortzaileak, sintetizagailuen sortzaile horrek, esaterako Merina Gris taldeak erabiltzen ditu, eta jendeak Merina Gris badu modernitatearen nolabait, larritzat, eta bada oso talde modernoa, musika elektroniko hori egiten duena eta bar, baina ze gauza ederra, mujoiek jakitea Lurde Sirindorekin edo Anjon Balberderekin edo gure musika gintzan hor egon direla. Beraz, oso ekarpen garantzitsua iruditzen zaite Joseanek oraintxe egin diguna, baina ekarpena zerorrek egin zenuna. Jon, garai horretan mug bat erostea ere bazen, igual prozesutxo bat, edota musika denda batera joan eta itxaron egin beharko zen mug bat iristeko, ez? Bueno, hor bat egon gizon bat gerra kontuakin eta Ameriketara joan behar izan zuena, Miangolarra izenekoa, biana iziran. Miangolarra? Miangolarra, Paco Miangolarra, eta bere anaia, bueno, orain ez etorkit burura izena, baina oso ezagunak ziren. Eta haiek egin zuten, jarri zuten Venezuelan imprenta bat, lan egin zuten astuak bezala, eta irabazi zuten diru asko. Eta Paco Miangolarra hau, etortzen zen urtero, Euskal Herria, eta mecenasen lan egiten zuen, eta liburuak argitaratzen, grabatzeko estudioa jarri zuen, eta ekarri zituen orduan gauzarik aurreratuenak, ez? Eta hoien artean sintetizadoreak jarri zuen. Erosizun grosen etxe bizitza bat, hortarako bakarrik. Wow. Ze ona. Bai. Gaur egun liburu bat argitaratu da, Patxi Zubizarretak egin duena, gizon horri buruz eta bere historia oso kuriosoa eta interesantia da. Bia, hemen amu bat eman digute, bigarren kaferako beste eduki bati heltzeko eta Patxi Zubizarretarrei honen inguruan galdetzeko. Merezi du. Eta gero Patxi gainera kontatuko izue, historia behar dan bezala oso ondo. Behar bezala korte jatzeko lotxetan, bere etxera lagundu nahirik eskolatik arratxetan. Tira, Mane Xurruzola, Tolo Folkeko lantalde guztiari eta Anjon Balberde zuri ere, mila esker, plazer bat izan da, Pasko aste honetako bigarren kafe berezi hauetan, berezien zalantzarik gabe asteazkeneko hau, bihartik aurrera ikusiko dugu elkar kontzertuetan, ikusiko dugu elkar plazetan, ikusiko dugu elkar zuzeneko musikarekin. Bejon dizuela zuei egiten duzuen lanagatik, eta Jon, zuri gurera musika egiten eta ekartzen jarraitzegatik, ze benetan plazer hutsa da. Eskerrak zuiri, ematen dugu zuen tratuagatik eta denegatik. Entzuleok, gu bagoaz maitasunez ezkara hilko, baina maitasunez hiltzekotan kantuenekin hilko zarete, eta kantu honen konpainian utziko zaituztegu beneko, bihar arte? Bihar arte. Eta Goiuri zure, bihar arte. Entzuleok, ni arratsaleko lauetan hementsi izango naiz itzuliaren kontakizunean, 3. etapa, izango durako Euskal Herriko itzuliak, eta Julen Goikoetxea, Xabiren abizena Arrietarekin batera, hemen izango gara kontakizun hori ontzen. Zaindu asko eta gero arte! Lotxaren lotxez pasata gero dozen erdi bat eskutik, pentsatu zuen komeni zela sartzea bide estutik, eta nik nola oraindik ere jarraitzen nuen gertutik, ezkondutzia eskatu nion ez bazitzaion inportik. Ez erantzun zidan, aspertzen nauzu zoa zapaiz, ez inolaz ez, beste batekin ezkontzen naiz.
Era batean ikusi nuen handik 8 bat urtera, ta hotzotzean ausartu nintzen sagar helduen hartzera. Irrifar doble makur batekin izkutatu zen atzera, ezen ausartzen berez ezena adarrez adornatzera. Oh, ez da posible, horrelakorik ez nuke nahi. Oh, ez, inolaz ez, ni etxeko Andre jator bat naiz. Mutil zartuta bizi nintzela 4. piso batian, behin uste gabe topatu nuen gure etxeko atian, bere honenak gastatutako alarguna zen artian, eta honela erantzun zidan oraingoz bion kaltian. Oh, ez, orain ja ez, naiz eta zutaz pentsatu maiz. Oh, ez, inolaz ez, oheratzeko zahartu naiz. Oh, ez, orain ja ez, naiz eta zutaz pentsatu maiz. Oh, ez, inolaz ez,